Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, Antigoko pelota txapelketa bere azkenetara iristen ari da. Finalerdien bigarren eguna gaur, atzokoan sekuelako partidok ikusi genituen, emakumezkoena 22 eta 20, promesa mailako 22 eta 21, bueno, luzeak eta ederrak izan ziren, eta gero elite mailakoan, 22 eta 7arekin bukatu zena, atzokoak eman beharrekoa eman zuen. Eta gaurkorako sekuelako ikusmina. Azze jendetza etorri den goizutatik batez ere apezitzea ikustea. Azze jendetza etorri den lehitzaldetik batez ere Goiuri Zabaleta ikustera. Harritzekoa izan da, partiduak orantxe 6 hasi behar, eta ja, arratsaldeko 4etarako lehenengo pelota zaleak zai egotea. Pena izan da, 100 lagun gelditu direla zerrarerik gabe, gau daukagu penarik handiena, bereik bai noski, uruntzara etorri, kolan egon ordu hori luzez eta azkenerako tokirik ez. Gaur, atzo bezalaxe, 3 partidu eder ditugu. Emakumezkoen mailako izango dugu, azten aurrena. Atzo, finalerako sartela lortu zutenak Etxegarai eta Gamindi izan ziren. Eta gaur ikuskizun zeintzuk izango dituzen kontrarioak. Zabaleta eta Mendiburu ditugu, Gerriko Gorriz, Gerriko Urdinez, Arraiza Mentxe Antigokoa eta Erasun. Ondore jokatuko da promesa mailakoa. Ibarluzea eta Kanseko, Etxeberria eta Leoneten artean. Eta gero elite mailakoa. Apesetxeak eta Loza jokatuko dutena Lizeaga eta Bernaolaren kontra. Eta lehenko gunean bezalaxe, komentarista lanetareko, prest daukagu, aditua, pelotaz asko dakigina, pelotari oraindik ere, etorri honuntza, Joren Alberdi, arratsaldeon. Baitare, Iñaki, arratsaldeon. Nioen pelotaz asko dakigina, pelotari hona izatez aparte, Joren Alberdi. Bai, pelotaz asko jakin ez dakit. Bizi osoa pelotan bai, oandik gaztiak gara, baina bueno, ja torneo itan da jogatzik ez dakau, pelotan segitze dugu, baina bueno, hemen gaude gaur bestela matzu biten. Baina esantetzenean hori herri, festa, hor zabitzala. Bai, oandi bai. Partio jogatu, han hemen, guztua jogatzetxe, usan dizulen gone pena mateziala benez jogatzia, eta torneo askotatik ja, hoxe, asko dia 23 urte azpiko, eta holako, bueno, aldituna jogatzetxe, eta festetako ikiarra ikustu eta seitze dugu handi borrokan. Atzoko partidak ikusi? Bai, dena ikusi ditun, bai, goiti bera. Ederrak eta emozio handikoak. Bai, lehenengo bik oso politek bik oso emozio handikin bukaera arte, oso ibalautak azkenekon, bixe, Gorrik, Rekalde eta Pestegiak pixka puskatu intzuen. Rekalde beste puntu bat endola esango nuke, unas oso on batekin, da pena hoxe, ez zuela emozioki, baina bueno, tanto gara gintzituen lauak eta... Muruak eman bezazukera pixkatez, eh? Bai, galtzez dut pena eman zuen, zuri haitzen izun, nertzakore bai. Oita bakizu, denak ondo jogatu zuen, denakin ondo ematen naiz, lau gaztekin, da pena denak eman ziaten. Bueno, Julen, gaur, neskak, Zabaleta eta Mendiburu, Arraiza eta Erasun. Zer espero ezo? Gorrik ikuste ju favoritu, Goiurin gatik bateze, Mendiburu ez eta asko ikusi, baina bueno, bakit oso seguru ala eta frontoi hontan ondo ibiliko ala iruditzen zait. Itxaso lehen urte iraz izun Goiurikin, eta oso ondo dabil. Eta Arraiza bertakoa izan da jendea galde ukiko la pentsatzet, eta baina lan asko inberko la iruditzen dira azteko. Promesatan Ibarluzea Kanseko, Etxeberria Leonet, gero lazago hitze ingo dugu, baino? Horre Ibarluzea eta Kanseko igual biti iraz eta alatzeia semifinaleta, bilak poderio handiak, eta Etxeberria eta Leonet berriz, Leonetek eskutako arazokin da utzi behar izan ditu partidu batzuk, eta bueno, Etxeberria Ibarluzea irazi berri dator, amezketatik, banakako finaletik, eta bueno, Etxeberria irazi nahiko, finalen sartzeko noski. Pelota zalea, 3 partidik ikustera etorri da, eta batez ere, hor goizuetaldetik apezitxea ikustera, apezitxea Loza, Lizeaga Bernaola, hor zer? Bai, kolan egon naiz, Lizeaga lau matzukin oantxe etorri gala, goiz etorri atxik eta kanpon gehatu horri izan du, izan dit, entrako batek lautan etorri gala, eta ja, iston kola zeola, goizu eta respetena zeola, eta goizu eta arrak oso afizionatu handik dira, eta hemen egoia denak. Bagoaz gure kontaketa tokira, hemendik minutu gutxira, 6 puntuan hasiko dira finalerdiak, 3 partiduak. Eta finala badakizue, datorren larun batean goizok 11etan. Eta gaur jendea 2 ordu lehenago baldima zegoen sarreraren zai, datorren larun batean, seguru nago goizeko 8etarako, behin baino gehiagotan izaten da, jendea zai izango dela. Ezin duenak etorri, ez da zertxorra pasatzen, telebista gu hementsi izango egituz duelako. Arratsaldeon. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loiola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago,
5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loiolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loiola, bizitzeko espazioak. Berriro, eta ongi etorriak, Antigoko pelota txapelketako azken eguna finalerdiei dagokionez, eta ja gaur final guztiak erabakita. Pelotaren aurkezpena lastar egingo dute, guk orantxe egingo dizuegu. Garriko Gorriz Leizarra, Goiuri Zabaleta, 16 urte, ze pelotari puskaren 16 urterekin bakarrik, 1,75 zentimetro, beratzelaria Naparra, Uartekoa, Ane Mendiburu, honek ja 20 urte dauzka, 1,60 zentimetro, Miren Arraiza, Garriko urdinez hariko den aurrelaria, Donostiarra, hementxe Antigo gozokoa eta Izurun pelota eskolako neskatoa. 20 urte, 1,76 eta Itxaso Erasun, zizurkildarra, hau ja veteranoena, 26 urterekin, 1,73 zentimetro. Epailei eskatu diogu, nik uste baietz ondo beteko dutela iza, 6 tarrietan puntuan hasi behar dela, ez 6 tarrietan kantxara atera, eta hor daude prest, Mikel Txoperena, eta Pello Trantxe epaileak. Eta antolakuntzako kideekin batera, Javi Rico eta Josep Orzelerekin batera, epaileak eta pelotariak plazara. Temperatura atseginarekin, atzoia azkenerako ez du esatera berandutu zitzaigula, zelako inoiz berandu pelotaleko baten egoteko, baino hemen argi naturalaia joan zitzaigun eta hor txokoa ilu xamarra ikusten da. Lehemailen neurketa orduan aztea hobe Julen. Bai, esan izan, atxaldean. Luzatu intzan atzo, pelota jardunaldia, 3 partidu azkenen, bestetan izateia, baina lehenengo bik asko luzatu zian. Dena nik uste gozatu zen duela nuzinatenak eta etxen gineanak eba, eta, txokua pixkat iluna dotiak, begrazilare igual izango. Julen, ez da harritzekoa Leizak pelotari on asko eman ditu eta pelota zale asko mugitu ditu, baina orain Goiuri Zabaleta da. Pelota zalea mugitzen dituena. Zenez atorri da gornitzatik. Berroki lagundi gora bai etorri gara. Bai, Eta batzuk kanpoan, hor Goretia Xiar Leizolaren eskala gona bezala, kanpoan ez izartuta. Tokiri gabe, Leitzatik etorreta. Bai, neskak hasia, gero ezta jende gehiago muitzeue, eta Goiurik batez jende gehienetako muitzeko nahi izangoaz. Ikusgarria da, Da, ikusteko, bere jogatzeko modua ikusgarria da. Mota hauzitako jugada gitxetu, oso hauzarta da, eta, asko eskertzea, eta jendeak eskertzeu, da, beha ikustea jende asko etortzea bai. Atzo emakumezkoen partiduan, Etxegarekek eta Kamindek ere, lan asko egin behar zuten, Ibarrola eta Ruiz de Larramendi menderatzeko 22 eta 20. Bai, Ruiz de Larramendi bea Argentinan egon da urte osua, Erasmus ikasketan gatikan, da, alturare ez dakit zen neurri izango olatzek, ez dakit apuntateuko zen, baina... Metro eta 84 edo, metro 84 bai. Neska izateko oso altua da, baina, ondo moldatu zen. Irazten juntzian gaina, azken momentun buelta mantzien, baina bai, partidu oso broila atea zela esango nuke. Bozgore jodudik pelotaren aurkezpena egiten. Mendiburu, Goiuri aurkeztu dute. Goiurik jarraitzaile asko dituela, baina Arraizak ere, Mirienek ere, ez ditu isilik egotekoak ekarri dituenak. Ez dakit kopuruz gehiago ekarriko zituen, baina buila gehiago eta txistu gehiago bintzatik. Bea, bertakoa dala esango nuke, ez? Antiguo bertakoa da, ez? Eta Erasundarrak ere nola, ez? Jon bere anaia hemen da, eta aita Manuel kirolaria izan dakoa, bete-betean, aizkoran, segan, zertan ez da ibili, Jose Manuel? Juan Manuel Eraso, bai. Zizukligo ni bertakoa naiz, eta bertako alkatere izan zen, bere gareien. Eta ez dakit, Jon eserikoan botilero lanak itea, itxasoi normalen behak itxizkio.
Aitak inor ikusi dut, Ez da lau igual bosgarren jaitsiko. kuadro parian Ez hor du da ematen. basirita. Banakako txapelketa itxasok irabazi berri du Plaza Andreakekoa eta Jon berean nahi botilera zula. Eta zizurkilenen lauterdiko finalene Bizardun etorri zaigu Jon gainera. Bizardun? Bizardun etorri zaigula. Bai. Batzutan jala hitza. Bueno, ordutegia xuxen beteaz. Txegirak eta 30 minutu. Zintotasun handiz epailen esanetara lau pelotariak, Leon Castilloak kolore gorria erakutsi du eta estreinako sakea Goiuri Zabaletaren zat. Hor da Goiuri. Ezkerrez erasunek ez zineraman, bat eta huts. Lehenengo tantoa, Zabaleta sakez egin. Bai, eta ekartzeko saki esan Iñaki. Mina handia egingo du sakearekin, Bai, sake hau itxaso gondor restatzeu, baina sake hau zakit harritu dit. Fallatu izanak igual, hoxe. Baina hor paretan nola Konfiantza sartzen bali falta, mario. konfiantza falta, hoxe. Gehiagi eman nahi, hoi, gora botan nahi ez hoi, ez dakit. Hor dago Goiuri. Sake hau luzea, lautari datero, berriro arrimatua eta berriro tanto, bi eta huts. Paretan sartu oso betik itxaso erasunek ezkarra sartu, baina ez jaso, bi eta huts. Garaizegi, Bi tantoak sakez. garaizegi, tiatzeu kolpia itxaso. Bueno, nik uste pixkat urduri ire hongo igual hasiera hontan, eta askatuko ala. Goiuri nintza sakea. Hor da Leizarra. Erasunek hau bai eramandu. Ezkerrez Mendiburu. Erasunen pelotaka da. Mendiburu. Arraiza. Zabaleta jasoa. Keinu egin ez di horrezen utzi, eramandu Erasunek, dejada ez du ondo botako Goiurik, atzeratu Arraizak, Mendiburu lauteritik azkarra ez ondo. Erasun. Zartako atzera Zabalera. Mendiburuk eraman, arrimatu pelota. Ezkerrez Erasunek. Eskuinez Mendiburu, arrimatutakoa. Erasunek atera, Goiuri pelota bila. Hirugarreko azatik, jetxi pelota. Ezkerrez Erasunek gora. 3 eta huts. Mendiburu, seguru, bixi da eta zait iruditzen pelota asko fallatuko nik. Urdinak gorxeo, inbeharko iratzen egaue. Goiuri nun, favoritotasuna betian, Julen. Bai, nik uste baiet. Ogatzen leku gehienetan favorito izango ala esango nuke. Gaina Mendiburu nasiera hau asko gustatzen nahi zait. Goiuri, erarra pelotaka. Maten golpe. Bi besoak ere ditu ederrak, tanta bukatzen ere ondo daki, pelotari maten ere bai. Erasunek adutako pelota eta markagailuan 4 eta huts. Bai, hau igual Mendiburu tantotzat emango benioke Iñaki. Hala ingo dago. Bai. Ni zure esanetara jo. Ez, Zuk esaten duzuna? gomendioa ba. Ondo arrimatu jo eta eskerpa eta itxatxita jarri jo. Ni bete diot, zalantzari askotan etortzen zaigula, egindakoa, besteak atutakoa, ni zure esanetara. Bai, ez. Arraiza sakea bolea zerantzun. Ondo baztertu jota. Goiuri jetxitzakora. Arraizak azkarra zazoa. Mendiburu, bikain. Erasun, bozetik eskuinez. Txokan utzi, Goiurik, jaso Arraizak, Zabalean da pelota, Zabaletak aukera, bote txarrekin dio, ondo moldatu da. Erasuni bote txarrekin dio, jaso eskuinez. Ezkerrez Goiurik txokan moztu, jaso Arraizak, gantxo Zabalera, eta bikaino tanta. Zilipurdika joan da itxaso Erasun pelotaren bila, ezin jaso, baina oso ondo Goiuri Zabaleta, bost eta dut markagailuan. Urdinak oso ondo defentsa, baina Goiurire ataken, hobeto, ezker boleaz, ez da asko ikusten, ezker bolea jokaldia. Bueno, itxaso iritsi inda, baina igual errexegi iritsita dena inda. Hor Zabaleta. Hauaren kuadroan bote egin eta sake atera. Lautik 3 gainditu behar dute sakean neskak. Mendiburu. Lautik Erasun. Uiztu libratu du gaitik. Mendiburu, honek ez du libratu. Honek bete-betean etxapara. Mendiburu gadutako lehenengo pelota eta urdinen aldeko lehenengoa. 1 eta 5. Bai. Aber saketikoan Mirianek
asmatzeun da urdinak tanto jara itiaken. Egunero ikusten du korrik hau. Frontian bai, azanean, kirola egiten beti du, ontan bai. Kirolari gorputza baka, Iñaki? Ikusten da egiten duela kirola bai. Sinistekoa da bai. Eta bixi janketatik gana ikusi dugu. Tanto baten defenditzen da eskar multzea. Erasun, Zabaletak 3. kuadratik. Lauterritik Erasun. Zabaletak 3. kuadratik jatzen. Eskuinez Erasun Zabalera, Mendiburu Jeso. Erasun, Zabaletak, Jaso Arraizak, Ezkerrez Goiuri txokoan, Jaso Arraizak, Zabaleta berriro, 2. kuadratik Zabalera, ondo Erasun. Zabaleta, Erasunek Ezkerrez Zabalera, Zabaleta bota dejada, Jaso Arraizak, airez, Giparetako botanak izan du. Goiuri Zabaletak, galdu egin du eta 2. nanta ordinen zau, 2-5. Eta deja da garra botau Goiurik, baina... Bida, berriz esatiak hau. Siniste izeu Iñaki Mirian korrika egitzeala. Arki defenditu deja da bai. Zan erresa, baina... Baiatu eta... Goiuri behartu, beste pelota zabatan ematea eta azkenen fallatu du. Arraiz asakera. Sakiekin, ondo atera, gurtzatu, bote txarrekin nien Mendibururi, ondo jaso du. Arraiza berak 3. kuadratik, dejada bota du. Galdu, txapazpira jontzaio. Segi eta bi. Intentzia bai ona, baina, badek izidu junen, intentzia ez dela nahiko. Bai, txapati bera jontzaio. Lan pixka gehiago igual inmerdure. Urdinak. Bueno. Zabaletaren sakea. Lauterrira bete-betean, Erasunek Ezkerrez eraman. Zabaletak keinu egin Erasun bere tokitik atera dute, Mendiburuk atzeratu. Lauterritik Erasun. Zabaletak irutik, txokoan utzi, tanto. Txost egin du pelotak, hori jasoko zuenik etzegoen. Zabaletak egindako bosgarna, 7 eta 2. Bai, bizi, hau dejaba eta boteik ez du. 7 eta 2, sakea Goiuri Zabaletarentzat. Gorrik aidia tantua muitzen, da Goiurik tantua muitze bau. Hor da Zabaleta, Sotamano Arraiza ondo. Mendiburuk, Lauterritik. Erasun. Ezkerrez jaso Mendiburuk. Arraizaren pelotak atatzera ona da. Mendiburuk Ezkerrez, utx. Mendiburuk aldutako 2. pelota. Markagailuan 3 eta 7. Tenemos como materiala bitzizu joen. Nola? Materiala, pelotak. Oso politxa, jokatzeko oso politxa. Atzokoare asko gustatu zitzaian. Atzoko 3 partitako material asko gustatu zitzaian. Pelota hau mutilanak baino moteixo dira, gutxixo ateatzeia. Eta orduan ez dia rebotea gertuatzen. Baina jokatzeko oso aproposa dela iritze zait. Frontoi honen xarmako oso aproposa. Mendiburu goiko txapa. Gora, bueno. Bai. Kosta egin zaio, epaileari eskua jasotzea. Bai, soinuik ez du Iñaki. Hemen frontoien gaudenak. Mendiburen pelota gora, 4 eta 7. Ez du soinuik entzun, baina bai garbiko goiko txapan. Eta 4 eta 7, eta bueno. Bueno, horre emozio pixka bat dagoen. Bai. Atzokoan neskan partidua ere balko gorra izan zen. Ez da normala. Neskan partiduak alako luzera izatea, baina atzo 37 minutu. Gaur ez dakit zerratik, laborra izango dena. Zaka zekin dugu, Miren Arraizak, bere lehenengo tantoa. Egarra sakia Iñaki. Hemen luzeko marran eskerpaeten utxatxita jarri jo. Eta jendiak eskertu, Txalok, Miriaren sakiai. Urdina dituzen, Jolen, 5 tantoetatik, 4 gorria galdu dituzen. 3 Mendizabalek eta bat Zabaletak. Egindako bakarra hoxe, sakatik eginduna Arraiza. Erasuneko ondo Zabalera, Mendiburu. Mendiburu goiko txapa juntzaizkio justu. Ja, bai. Zabaletak irutik jutsi. Haidi, apiskat urdinak ez dutzen. Giparetakoa. Bolea zaren Arraiza. Mendiburuk ez du inoz. Erasun. Ezkerrez Mendiburu. Erasun.
Arrimatuz, Mendiburuk ezkerrez ondo atera. Erasun. Ezkerrez Zabaletak ezin. Zona. Imposible apuntatuko dugu orduan. Bai, earki jetxiu pelota, gaina ezker horma arrimatu. 6-7. Goiurik ezin izan du jaso. Pelota hoi gineki denantzako dia zaila jasotzeko. Goiurintzako, Mendiburuntzako eta denantzako. Ez da gazulekuik behatza xatzeko apenas eta... 6-7. Zake Mirin Arrizak. Justu, pasau. Zabaletak erantzun lauterritik, ezkerrez Arrizak. Zabaletak ezkerrez atzeratu, Erasun lautik ezkerrez eraman. Zabaletak irutik, garra pelotaka da. Erasun. Lauaren kuadrotik, Mendiburuk atzeratu. Zabaleta txekoan, ezkerrez Arrizak ondo. Boleaz etxakora Zabaletak, jaso Erasunek. Mendiburuk jetxi, Erasun. Ezkerrez Mendiburu. Lauaren kuadrotik, Erasun. Jetxi Mendiburu. Ezkerrez Arrizak kanpora. Katia tintzaio pelota. Ba itxaso, Mirian aipatu zu baino, itxaso behare neherri bizian noski. Bertakoa da, eta nik kasi hone ikustet, baten korrika, beste biziketan, beste frontoien esku familia izan dira, kirulariak eta... bai, hone ire asko Hala ikasi zuten etxean da. Fisiko gati behintzat partida ez du galduko. Eta negatuko eta ikustea, neska indartsua da, baino azkarra da. Zabaleta sake atera. Erasunek ezkerrez jaso. Zabaletak, hirugarren kuadrotik jetxi. Txost, berriro eta tanto. Ze jokaldi hona den txost egitea, Bai, ezin hobeto jetxigu baina, den dejala zindu guen mozketa bidez, baina botek ez du inda Mirianek eskua sartzeko hori denbait ez duki. Hake Zabaletak, orduako Juri, Leitzarra, 16 urte. Hake gurutzatua, ezkerrez Erasunek eraman. Ezkerrez Zabaletak, ezkerrez Arrizak eraman. Gorriak dominatzen ari ziren, baina Goiuri Zabaletak haze gutxa egin duen. Biparetako botana izan du, lehen ere berdi pasatu zaio, gaizki botatako biparetak izan da. Nik uste... Zuzenean txapazpira, 7 eta 9. Nik uste dejala ikia zula burun askiran geho bipa eta aldatu la etzula oso garriz egin da olakotan zalantza azkazun garailean jokaldi ondo ateatzea zaila. Arrizaren sakea, ezkerrez Mendiburuk eraman. Arrizak, Zabalean, Zabaleta pelota bila hirugarren kuadrora. Arrimatu, ezkerrez Erasunek atera. Mendiburuk, irutik atzeratu. Bostetik Erasun. Zabaletak ezkerrez zaidez. Arrizak botera, ezkerrez atzeratu. Mendiburuk lautik. Erasun. Ondo liberatu dogoitik. Eskoinez Mendiburu. Erasun. Bostetik jaso Mendiburu. Erasunek ezkerrez eraman. Zabaleta pelota bila. Bigarren kuadrotik indarrez atzeratu. Erasunek arrimatutako ezkerrez atera. Bai. Mendiburuk atzeratu. Ezkerrez Erasun arrimatutako justu eraman du. Ezker Zabaleta barron, Barron, bai. Nahiko egitu Arrizak pelotari eramatean. Txokora... bai. Zabaletako arain atzeratu. Eutxiko bitxoso. Arrizak bote txarra egin Erasun. Eraman alda ere. Txokoan mozu Zabaletak, jaso Arrizak zetanto. Txokoan berriro Zabaletak, Arrizak abare jaso. Gantza Zabalera, Erasun dijoa pelota bila. Berak egin dejada Zabalean da zetanto bokatu duen. Gorriak tanto guztia dominatu, dantzan ibili dituzte urdinak. Zabalera botatako pelota nola iritsi den. Erasun pelota aurkarotak era berak egin duzute. Ezakizuen gana zarata iritsiko den. Guri iritzen zaigu egitza zarata, segur iritzuen gana ere bai. Eta sakea, ja, konpondu da. Bai, guain ez da ditzen. Tanto garra ikusi dugu Iñaki. Bai, ederra. Zaratak tarteko, baina tanto garra ikusi dugu. Erasunek, Bai. Bueno, da, agur bero bat, Julen bidari nahi diet. Horuntza etorri nahi izan duten da, sartuz diren pelota zarei. Badakit hemen auzoko tabernetan egongo direla, batzu gainera auzokoak nituen, antikokoak. Eta penaren penaz, baina zen egitea zuzertzen dugu. Zarerak zandu aldi maira, bazpari dago, lasai tabernatek ikusiko dugu.
Beste jane partetik. Hori da. Horintzata sartu ezin, eta ala beharrez taberna geltu diren pelota zarentzat. Edo beste dozintokietan daudentzat. Batez ere egin zen hori, honontzara taberna izatenak eta zik izan dutenak. Zabaleta, ezkerrez Arraiza jaso. Oraindik berdinketarik gabeko partidua, agian leheneko berdinketa izan dezakegu. Erasunak etzi. Zabaleta gerutaretik. Arraizak, ezkerrez. Lautik, Mendizabal, Mendiburu barkatu. Erasun. Bizi. Borseti Mendiburu. Iepa! Ezakago berdinketarik. Itxaso erasunen pelotaka da. Gora joan da. Arrimatu dira tanto batera. 8 da 9, baina 10 eta 8. Bai. Momentu generatuenean, atzeenik hartu gabe. Lanian ari dira guen. Lauak ondo daude seinale. Ez dutera da behar. Eta betiko kontu, Bidalen bat ima diguzuen, mezuren bat, partidan hori ikusten duzuen, eta bat zer nuntza duten, zer, ritan edo, porretan edo, lasai. Bidalen moztu eta esan dutza biltzaten. Ondo jaso du Arraiza txokote pelotari. Mendiburuk azeratu. Erasun lauterritik. Lautik Mendiburu. Erasun arrimatutako azkarrez ezin. Mendiburu meritoa igual. Mendiburu apuntatzen du. Oso ondo arrimatu du pelota. 11 eta 8. Baita txukun nahi da, Atzetik aurrea guain itxasok denbora eskatu. Guste ondo eskatu da, hola. Atzetik aurrea txukun jotzeio. Juntzaizkio, 3 bat pelota igual, baina urritu ere baita. Partiu politia egin ikusten jaki. Lehen antikoko tabernotan dauden zalei bialtzen genien apurra, jakin izagun, antikoko zen tabernotan ikusteko aukera dagoen. Taberna guztietan, baina bereziki, Zarikan, Olillo zen, emintxe pelotalikotik hartu dagoen bodegoian, Malandrinon, Aspaldiko, Urgain, Eresatxo eta Bentaberri. Ez darra den, sartu trago bat hartzea, kafe bat hartzen nahi zuen eta pelota partidua. Bai, kategorikoa, eta oain ikusten nahi naiz. Final aurrekotako kamara berriak azuela, bai. Atzore ikusi da. Begira, hemen. Pantailan dazkogu, lau kamera, lau perspektiba, ez? Bai. Lau, luko. Bai, hemen nivel handia dut, neki. Hemen... Kamarak hemen oso abila dira, eta... Realizatzaileak erabakitzen du, nahi duk ikudia jarri eta, luko bat. Bai, eta makurtzen da nahiko lan ditu horrek, Ni baino horrezako makurtuko. Bai. Zu baino horrezako ez, baina bueno. Arazoik hortan ez, baina 3 partidu gola makurtu eta geiki eta ibili barba honekatuko. 12 eta 8 Zabaleta esakez egin duen 3. tantua bolea sortu da Arraiza. Garai bateko zu oso gaztea baina. Gari bateko tramankuak, kamera ondiak, gainera fijo goten zienak eta hola. Bai. Esuzko edo pesoko kamerarik etzen egoten da. Zakez ikusik ez. Baina meritik ez diuk enduko. Teknologia inbeste aurrertu da, orain kalidade gehiagorekin. Zabaletak, Zabalean egin duen kantoa. Kalidade ezko aire. 13 eta 8. 3. aldiz dute, Julen, partidu galderik hau dira, 5 eta gutxi egon dira, 7 eta 2 egon dira, 9 eta 8 tanto batera arrimatu dira, baina begira, ies egin dute eta berriro 5 antren aldearekin, 13 eta 8. Eta esango nuke inaki, lau pelotari gutxia ideala zagaleko marra bilatzen, Asko txoko nahi dia, oiurik pare bat tanto lortutu hor txostin da, baina zabaleko marra gutxi bilatzen nahi dia lau pelotari. Igual entzungo zaitu. Horintzi Zabalera Zabaletak. Josa Arraiza. Ezkerrez, Mendiburu, Arraiza. Txokora Zabaletak. Erasune jaso. Mendiburu eskuine Zabalera. Erasunek boi batekin pelota eraman. Zabaleta kantzarien utzi dio Arraizari. Honek txokora. Nahi gabe. Eta tanto. Ondo Miriam. Txoko moztea jonda eta behaz puntxakin. Nahi baino baju bateaz zaio pelota izkutik. Gero intzaio eskutik txikat eta bigarren moten jaso garbi Mendiburuk eta epaileko oso erne beti bezala. Sakea, miren Arraiza ontiko tarrarentzat. Sakearekin berak tanto bat, Goiuri Zabaletak 3. Oso ondo ateratzen du sakea.
Bai. 2 metro irabazi ditu botarekin. Baita Sakatea. oso asko biziaka, Arraizak. Hor da Arraiza. Ara. Okerako pelota utxekin du. Eta 14 horrientzat. 14 Bai, akatxe arrain du, Dana lagunak, Bai. Etxeberria eta Leonet eta... Bai, Izea denak. Denakin sarroti da baino, otordua baino gehiago indakoa geha eta... Bale, la moztu nahi, Zabaletak eta ez zuen moztu, Arraizako ondo jaso da. Mendiburu. Eskuin zerasuneko ondo atzeratu. Mendiburu lauteretik, arrotuz pelota. Lauaren kuadratik, erasunek atzera. Bostetik Mendiburu. Arraizak utzi. Eskuin zerasun. Mendiburu. Arraizak ezkerruz. Izi? Ezkerruz Mendiburu kondo. Erasun. Eskuinez Mendiburu. Erasun. Zabaleta pelota bila, irugarren kuadrera, gainerakoan joko gutxi dago, atzeleak ari, tanto ondan emanda. Bai, Zabaletak eta orain, laugarren kuadratik gainera. Etxi. Arraiza ondo. Zabaletak txokar mozu. Erra tanto. Egaina. 15 eta 9, partidu galderik almena. Bai, jokun sartzean nengo juri notatzea, Beste martxa sartzeio. Pilotaka guztiek. Maliziak inkuteia, guaina ikusi dut txapa gainen. Oso zen dut zigun da, eskua sartzeako ezkerpaeten. Lehenko gunean sartzean jolen abuztu enten, nuetzortzit ma partidu zenituela edo? Bai, hogei partidu. Ondo alde jazte kontuak? Bai. Zona bete dituzu? Falta zaizkit, bi. Hogei egiteko? Hogei egiteko, bi esango dugu. Hogei bat, ez da izuru einaki. Oain zalantzan sartu dazu, baina guztet, ostialen da lan baten hor final aurreko eta final da galdu ezko 3. da 4. postuko txapelketa txiki badakabo hor. Rabanera del Pinar eta Pinilla de los Barbugos. Bueno, Burgoseko bi herri txikitan festa dira, ondon da txapelketa txiki bat osatzeue, tarea goaz jogatzea. Bai, bagoaz, profesional izan dako... Bai, eta afizioa hundia, eta hane, ara, ondo mirian, ondo zabaldu. Bai, bagoaz, astiz, konto jontan birritan jogatu pelotari bat. Elizegire, bai, moain gutxi baikon bere bilaldia bukatu gana, Albiz eta hori ondo, Bizkaitarrak, eta gero goaz, Nita Odriozola, eta Sancho, oso bindarra, oandik borrokan zeitzu gukin, da aizpurure bai, hemen txapeldun bendik dago, bai, Xabi Sancho, hemenek txapeldun, behin baino horietan igual izango zen. Gazko ere etorri zaigu, Bai, atxa hemen deu. Bai, oso pelota zalea da. Federazioan teknikari izan dako eta non nire nahita. Alta jokoan da, 10 eta 15, erasunen pelotak adatzera. Mendiburu lauteretik. Arraiza. Mendiburu kastuinez. Deondo. Asun. Zabaletak, antzardien utzi di Arraizari. Honek kastuinez txakora. Zabaleta txokan utzi. Aso Arraizak. Zabaleta tanto dominatzen, pelotak adatzera. Arazoak itxasorentzat. Ezkera zeraman, ondo erasun. Zabaletak zabalera, ondo Arraiza. Mendiburuk ezkerrez jaso. Oleaz, ez du ondoko. Zabaletak zabalera dejada, jaso Arraizak. Orain gorriak tanto dominatzen, biparietakoa. Zabaletak, jaso Arraizak. Zabaletak, atzeratu indartxu, erasun, bostetik ezkerrez eraban. Txokoan utzi. Zabaletak, jaso Arraizak. Zabalean, erasunek ezin. Ikusi du nintzuetan zuloa. Lerrekin da Mirin Arraiza lurrean txokoan ezin. Itxas erasun etorri da pelotaren bila, baina ezin jaso. Amazeita nar. Zer ondo mutu goiuriko dota, Horrena txokoa, gero zabalea, gero beriz txokoa, gero beriz zabalea, atzeare bai. Eta itxaso aiatu da, Nik uste non aiatu eta hona ingo zela. Atzeina pelotariek eta zekit, mesuren bat biali zuen edo ez, egin ezagun.
hor zaiduzu egunok nun zabiltzaten eta zer diozuen. Ekaiz tabernatik aire. Aupa Julen, el mejor comentarista. Mundo Benito. Rubenek. Saludos, Ruben. Ekaiz tabernak, nora. Tanton bat komentatzen. Ondo tortzen dira komentari horiek. Bai. Inorrekin sartzen ez diren bitartean eta komentatzen duten bitartean. Bueno, bai. Gukin sartzea barkatuko jau. Pelotariri errespetua mantentzen bitarten ondo. Bai zaten da zarra. Errespetua faltarekin negozia. Nik uste pelota mundun beste kirol batzutan ez bezala, futbol nintzuteian arrazakeria asuntok eta pelota mundun nik uste sano behala denak, bai guta bai pilota zalea, anotatzea. Txistuk eta guztia normalen fronteien, txalok eta gehiago izatea txistu baina. Tarteka bai, beste norbaitek esartu nahi duenean, labriten izaten ziren profesionalik osan gehiagotan. Atizaten dudan nolakorik ez da izaten, sartu nahi baldi badu, egiten du baino noski ez dago. Sokora Zabaletak arraiztak jaso. Mendiburu gaukera. Zabaleta moztu, zu asko ireki, ondo arraiza. Zabaletak minek egin gabe boleaz. Sokora arraizak, jaso Zabaletak. Arraizaren pelotaka da atzera, Mendiburuk ezkarrire zeraman. Arraiza, luze jokatu, Mendiburuk ezkarro jaso. Hain gordik, ondo defenditzen, Mendiburuk ezkarrez. Erazune txakora, Zabaleta jaso. Arraiza, ezkarrez Zabaleta. Zabaleta. Irutik, hetzi Erasunek, Zabaleta jaso. Erasunen pelotaka da. Ezkarrez Mendiburuk. Lautik Erasun. Mendiburu. Erasunek ezkarrez. Erasun. Goiurik txakotik eta arraizak utz. Ondo mutxuge pelota urdinak, baina gorrik defentsa hona egela eakutxegue. Mirien egaldu duen laugarren pelota. Partiduko 27 minutu. Bai, tanto maiko azkarra doaz. Denboa bakarrik hartutue, bilak urdinak eskatuta. Bueno, urdinak pixkat berpizteian da, tanto batzukin da emozio pixkat emateien partiduai. Erasun ezeka jaso. Goiurik irugarren gauzatu, Zabalera. Erasun, Mendiburu lauti. Irutaritik Erasunek atzeratu. Mendiburu, Nafarrak, Oarteko pelotariak eraman. Erasunen Zabalera. Zabaletak bildu. Arraizak bigarren kuadratik ezkerrez. Zabaletik Goiuriren pelotaka da hona da. Erasunen lautaritik. Dejada gaizki botatakoa arroegi. Arraizak atzeratu. Mendiburu, 17 eta 10 partidua. Jokoan dator larumateko finalerako txartela. Seguru Txegarai da Gaminde. Partidua ikusten ari latzala zentziate mintzat. Ze gutxiagoz, Zango jasu. Mendiburu kazeratu. Airez, nola laraman du Erasunek. Goiurik arro egitxakoan. Arraizaren biparetakoa. Mendiburunek atzeman dio. Honek atzeratu, arrimatu. Erasunek ezkerrez jaso. Zabaletak, ezkerrez, Zabaleta. Arraiza. Tanto gorra inaki. Biparetakoa. Ezak eterri giri zuen, baina hola atera zaio. Zabaleta, arro bideakitako pelota. Erasun. Zabaleta, Mendiburu. Botigoleaz jaso. Gutxi ikosten dira. Emakumuzkun partidutan botigolearik, baina ikusi dugu. Mendiburu. Ze dejada bota duen. Iristea zuen erreza. Arraizak ez zuen dela espero. Olako jokalde egingo zionik. Eta Ani Mendiburuk egindako tantoa. Ederra. Eta harra jokatu, Zabaleare. Torria, pipa eta defenditzka beak pipa eta gotagu. Guaina aliatu eta ze ondo utzin bezala, Partiduko alderik handina horrentze, 8 tanto karrentarekin, Zabaleta eta Mendiburu finalera gerturatzen, 4 tanto faltan. Erasune sakea, gora! Itxasore
lanen nahi da, eta ikuste dut tanto ezin indabiltzala, eta pixka desesperatuta ikuste dut itxaso. Goiuri Zabaletak esakarekin lortu duen laugarren tantoa, bat Arraizak aldu du, eta 3 Erasuneko ora bota ditu. Hor da Goiuri. Hartu Abaila. Ake Arroa, erdi erdira, Erasunek erantzun. Mendiburuk ezkerrez. Ara. Gora. Falta. Bai. Mendibururen pelotak gora. Atzeko paliak, bai. Segitu dut joketza, baina aspaldia falta mandazukan. Bai, txoperenak eskua altxau, baina nahiko lotxati altxadu, ez du oso garbi altxako oraino. Orain markatu du, bai. Baina bai, garbi izan da, goran garbi izan da, ez du soinuik eta batea, baina atzeko epaileak ez du kaltxa. Baina ikuste dugu, Anaiari egiza joko Bai. zutatzen ditzaso. Bai. Jon ez da eseri, baina armailetatik esaten nahi zeio, beste pelota bat ateatzeko, eta bueno, nik uste Bueno, eta Idea ona eseriko bada. nire kalterik, ez? ez dakit, Bueno, oin ja, ez, baina... ez dakit ze arrazoingatik ez da eseri, baina, bueno, bere arrazoi edukiko. Baina bai, nik uste partioa aldatzeko zehose behar duela eta, bueno, pelotatik aste baia. Gero batzutan ez duzu asmatzen, baina ondo da, zehose aldatzen. 11 Erasun. Mendiburu joso. Erasunek lauti ezetitzekoan. Zabaleta. Kubine zirutoritik Erasun. Mendiburuk ezkerrez. Zabal Erasunek. Naita. Zabaletak lautik. Kantza erdian Erasun. Zabagainan utzi. Goiuri txekora. Ezik jaso Arraizak. Hogei. Ondo haidia pelotan, launeskak ondo haidia. Borroka nahi dia, gorrik gehiago izaten nahi dia. Eskira gorriak. Elio trantzeri pelota aldatzeko eskatuz. Goiuri Zabaleta zaka tertzera. Zabalean bote egin, zake gurutzakoa. Bosterritik Erasunek eraman. Zabaletak irutik, bota dejadatze gora. Jaso Arraizak. Goiuri txekoan mozu. Jaso Erasunek. Ondo urdina defentsan. Mendibururen pelotak aldatzera. Bostetik Erasun. Bizi eta gaizto, ze ondo jaso. Bai. Irutik Erasun, kantza erdian botean. Mendiburu bostetik. Erasun. Zabalera, jaso Arraizak. Zabalera. Mendiburuk traba pixka bat egin dio, baina... Bai. Goiuri da pelota hortara. geldi zeon, baixe. Arraiza ondo aiatua, baina pixkat esore gatuta. 21. Golpea ez dio behar bezala tia eta utxindu. 21, orain bai. 21 eta 11. Goiuri Zabaletaren azken sakea. Neurketako 33 minutu, orain naino. Atzoko partidak emakumezkoenak esan dugu 37 izan zituela. Garzoak antzak irauten. Golea zerantzu sakea Arraizak. Zabaletaren biparetakoa, Arraiza jaso. Goiuri tanto dominatu dauka, atzera. Aire zeraman Erasunek. Irutik atzeratu, Mendiburu. Erasun. Eskuinez Mendiburu. Iruterritik Erasun. Mendiburu jaso. Erasun. Mendiburu lauterritik. Arraizak moztu Zabaleta. Arra, zamba. Tanto puska egin duen, ez? Ez beran. Falta izan da. Beran, txapa azkin jogu. Arra, zangantzua. Irutu zait, buena izan baliz, bai, sekuelako tanto puska. Ez da buena izan eta honen ez partida amaitu da. Oso ondo jogu gantxu atzitik gaur. Txapa azkin izan da argi. 34 minutuk iraupena. Zabaleta eta Mendiburu finalera beraz. Miren Arraiza eta Itxaso Erasuni 22 eta 11 irabazita gero. Azeratik izan dira markagailua nagusi, 5 eta huts. Urbildu dira tanto batera da 9-8, 22 eta 11. Estadistiketan jokoan Zabaletak 7 tanto,
sakearekin lau guztira 11, bi pelota galduz. Mendiburuk egindako lau galdutako 5, eta urdinetan Miren Arraizak egindako 2 jokoan sakearekin bat guztira 3, lau pelota galduz, eta Itxaso Erosunek egindako 2 pelota bat galduz. Merezitako garaipena joden. Bai. Goiuri igual izan da lautan pilotaririk hobena. Mendiburu asko gustatu zait. Oso seguru ikusiet, bixi puntzea, atzetik aurrea ondo agarratzeu altura, eta gorririk lan handi, merko finalen jokatzeko, baina, hola jokatze baue aukera asko eukotue, txapela irazteko. Lehenengo finala beraz erabakita, datorren larun batean, goizeko 11-etatik aurrera, Etxegarai eta Gaminde lehendik klasifikatuta atzartela, gaur goiuri zaudetak eta Ane Mendiburu lortu dute, bat askortan leizten bila, eatzen kontatzen ikuten, zukatzen txikiba lazi hartu joden, irabazle bilatu. Baitek. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Kontonotan beti guztua izan ez ni, eta beste behin, partiu bolioa eta oso guztua jokatuten bai. Ondo azizerate, sakarekin mina ginez, 5 eta 8, baina gehiago, bildu zaizkizu 9 eta 8, ia susto, baina bigarren partean ondo nagusitu zerate. Zu ondo eta han ere bai. Bai, hasieran oso ongi hasiga, ni oso guztua eta hane oso ongi usten, baina lehenengo aldia da uste hemen jokatzola eta nik uste hasieran kostazaiola pixko bat egokitzea, baina gero ehatzi egokitu dela. Eta, hasieran zaizot bezala ongi hasika guztua, baina gero beraiek ere zerbaitegatik daude hemen eta behaien jokue jokatu du eta, guri ere kontra indiu. Irabazi ez du eta finala larun batean Etxegarai eta Gaminderen kontra. Bai, bikote gor bat indartsue, baina, nik zauten bezala hemen ibitza guztaren zai, guztua ditzen naiz eta hanekin batea oso guztua egatu finaloi. Azte ikusialtzenen partidua? Bai, gorra. Gogorra bai. Bai, baina remontada intzuen hor 15-10 okerrozan hau, eta ikusten mentalkire ongi daudela, baina guk gurera joango bat, eta abertzen mozatzen dugu. Eskerrik asko eta zorionak. Ea zekotatzen digun Ane Mendiburuk, hemen esan digun momentu baten Goiuri Zaboletak, lehenengo aldia duela hemen jokatzen duela Ane Mendiburuk, baina berak esaten zian ez. Bigarrena duela, arratsaldeon Ane. Arratsaldeon. Lehenengo aldia binaka baino, zuk hemen buruz buruko jokatu zen bere garaian. Ez dakit duela 5 urte igual bai jokatu nuen, baina binaka lehenengo aldiz. Asko aldatu dira, orduan diko nuntza gauzak. Bai zuretzat asko ikasi duzu, gaur sekulako partida jokatu duzu, atzean asko eman diozu, ondo dominatu duzu, gustura. Bai ez, azkeneko aldian banaka, ez dut erikusirik binaka jokatzeki, eta bai gustura ibili naiz. Goiurirekin errazago jokatzea, ezta? Bai ez, Goiurirekin gainera jokatza beti erreixa egiten du dena, gainera aspalditik ezagutzen du eta horrek ere laguntzen du. Ikusi altzen un atzoko partidua? Bai, ikusi streaming bidez. Etxegarai eta Gaminde izango dituzu kontrariak, ezak izan espero duzun larun bateko finalean? Gogorra izango da, baina nik uste du gure lana ongiten badugula, eta gehien bat disfrutatzen badugula, irabazteko aukerak ere baditugula. Eskerrik asko eta zorionak. Zuri, eskerrik asko. Bi irabazleak, gurekin izan ditugu, eta orain ja promesa mailako lagunak ari ira berotzen. Galtzaileak ere gurekin hartuko ditugu. Itxaso. Demora zondo gabiltzan ezkero. Itxaso arratsaleon. Arratsaleon bai. Urbildu zerate, tanto batera 9 eta 8 baino, ezin nahiko izan. Ez, frontoia hau nahiko motela da, gu Arraiz eta Biok bain da raundiko pelotari geha, eta
pelatu hauekin, kosta itea, ez, aurrenko jokoa dominatzeuen kontra jogatzea. Partidu bat baino gehiagotan, jona nahi izaten duzu aholko emaila botillero. Gaur arrabaiaten zen duken tarteka aholko askatzen zen, ez dakit zergatik ez ere xeri edo? Ez, beha esan diot hemen eseritzeko leheno, baina, inorrez da jartzen normalian, eta esan, gorgora neongo naiz, eta itzengo dugu. Zarri baldi batzuzkaro. Hoi da. Eta, partidu oso zaila genekala bagenekin, etxetikan bagenekin zaila izango zala, orduan, beak esan dizkiten aholkuk segitzen saiatu naiz, eta, hoixeatea da. Eskerrik asko itxaso, animo. Eskerrik asko. Hau ez kontatzen egon, Mirian Arraiza, hemen auzokoa. Mirian. Ilusio handiarekin etorri zaigu Mirian Arraiza, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Baina ez da nahikoa izan ilusioa. Ez, azkenean, beste aurkariak oso ondo jolastu dute. Eta egia esan behar balimak izton pena, aurten ikuste pixkoki atopetorren naiz dela eta prestatuta. Eta ez da izan. Egia joko atletikan oso pareja desberdina gehala. Erasuntan oso jotzaia geha biak. Eta hane kiston defensa biltzen du. Eta goiuri, ikusi besteik ez dakazuek kiston habilidade daka. Orduan, frontoi honetan pelota gutxikin eta guztintzako joku berdina dana, haiek alde egiten dute, eta potentiago ziala genekin alde horretik guk izan bezala jotzaia gelako. Aurrean ritmo handiarekin jokatu duzue, asko ebilizera txokora, zabalera, toki guztietan, baina goiuri maila handiko etxaia da. Bai, hori, batez ere frontoi zabalian eta pelota gutxikin bera aurka ibili behar da, eta hori bagenekin lehenangotik egin zagutzen dutelako, eta ezakiz ere esan nik aleten nahi dit, beti usteetek maila hobea eman dezakegula, eta erasunek eta nik jolastu ezakunaren erdia jolastu egula esango nuke, egia espar balin badet, baina, espero bentsat disfrutatu izan jendeak. Ilusio berezia egingo du, hemen auzokoa izan, hau zure pelotalekoa izan, hemen jokatzak ilusio berezia egingo du. Niretzako aitortu beharra dela txapelketarik gehien bizietena, emozionanteena, igual barrena pixka muitzen dizkiana, ze jende guztia gerturatzen zait, eta niretzako hori da igual irabaztea ez, maiak beteak ikustean niretzako sartu eta irabazle sentitzen ez, hasi dugu. Juren Alberdi neukan komentari ez eta esaten bai? Askotan ikusten dute Mirian hortze korrika ondarreta aldean da, bai, ikusten da, hau, kirolazko egin duen neska dela. Bai, esan bezala azken aldean atope jarri naiz fisikoki eta nik usten da baitu dela, baina hendikan lana bada biteko eta beti maila hobea abiatzeko prest, hasi que bueno. Eskerrik asko Mirian, animo eta datorren urtean, aurten izena, datorren urtean lortzen duzuen. Aber da gaun, postasun bat azmeigu. Eskerrik asko. Neska galtzailea, mentxe auzokoa, baina berak esan duena, beretzat ia urtea markatzen duen egunik berezienak hautxe direla. Ez du hori esan, baina ia hori izan nahi zuen. Eta orain prest hemen Ibarluzea, Kanseko, Etxebarria, Leonet, Gerriko Ordinez Ibarluzea eta Kanseko, Ordinez Etxebarria eta Leonet, gu bagoaz gure kontaketa tokira eta berehala gara zuekin. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
Bueno, arratsalean berriro ere, guk ere hartu dugu, ordu garrako atxeen txiki bat, oraindik Julen Alberdirik gabe gaude, baina berehala izango dugulakoan, bi mitartean irakurriko ditut, azken alde honetan itzizkigun mezua, batek dio Inauz Bidartek, Eurrea Pesetxea, Aupa Leonet, azte batek eskerrik asko. Guk ere bai zuei, eskerrik asko, hortxe egotea batek. Final bat, lehenengoa, datorren larun baterako erabakita. Emakumezkoen, Etxegarai eta Kamindek Zabaleta eta Mendibururen kontra jokatuko dutena. Bigarrenaren zai, hemendik ordu bete baino lehenago jakingo dugu, zeintzuk iristen diren finalera promesa mailan. Bikote bat erabakita, Zestao eta Gareño. Atzo sekolako partida jokatuz, biak, bai Zestaok, bai Gareñok, oso ondo irabazitakoa. Zai izan zen atzokoan bat bakarri nabarmentzea, denan nabarmendu genituen, bai Zestao, bai Muru Galtzailea, bai Gareño, bueno, hartze partidu puska, 22 eta 21 bukatu zena. Pelotaien aurkezpena egidera noa, aprobetxatuz, oraindik ez zaigula azaldu Julen Alberdi. Oierri Barluzea, urritxuka dugu. 19 urte dauzka, metro bat eta 84 zentimetroko altura. Txapeiketako bi partiduak irabazi egin dituzte. Lehenengoa 22 eta 11koaz irabazten, eta bigarrena 22 eta 9koaz. Lehenengoa Muro eta Sant Estebanen kontra. Eta emaitza horrekin, bi partiduak irabaziz, final erdietara multzoko lehenengo tokia eskuratuz. Oian Etxeberria eta Leonet, hauek bere multzoko bigarren tokia eskuratu zuten. Oian Etxeberriak eta Leonetek hori bai, esan beharra daukat, txarreketa hontan, non daukat, lehenengo partida galdu egin zutela, orduan Goiburu jokatu zuen, lehenengo partida Etxeberriak eta Leonetek bigarren jokatu zuen Goiburuk, eta orain ja gaurkorako berriro titulu hortasuna Leonetek eskuratu du. Partidu bat galdu egin zuten, 22 eta 11, beste irabazio 22 eta 19, eta honela, multzoko bigarren tokia eskuratuz, final erdietarako txartela. Nioen, Oierri Barluzea urritxuka dugula, 19 urte. Beratzelari Álvaro Canseko, honek 19 urte dauzka, Jaiotzez Madrildarra. Berak garbi utzi nahi izaten du. Jaiotzez Madrildarra, naiz Errioxako Titin klubekoa izan. Urte terdi, 2 urte artean bete gabe zituela joan zen Logroñora bizitzera, eta negintzaigu pelotari, eta gaur egun gainera, Azperekin ari da bere entrenamenduak burutzen. Garriko urdinez ditugunak, Oian Etxeberria eta Mikel Leonet. Iako jartzorrak. Elkarrekin zenbat partida jokatu duten, zenbat txapek eta zenbat txapen lortu dituzten. Oian Etxeberriak 19 urte dauzka, metro bat 82 zentimetro, beratzelariak Mikel Leonetek ere 19 urte ditu, eta metro bat eta 80 zentimetro. Epaileak ja deika pelotariei, batzutan atzeenak arautu egoten direla eta 10 minutu gutxi behar izaten dituzela, eta gaur eskertzuka da. 10 minutu giesek, eta kaso minuturen bat gehiago, baina ez asko zazere gehiago. Horrentxe dira, 15 minutu, aurreko partida bukatu zaigula, eta hau berotzen egin dituzenak hori. 10 minutu, pelotari nazionetara, 4 protagonistak ekantzera, eta ondoren, elite mailakoa, lehenoko Juri Zabaleta ipatzenuen, eta litzaldetik jende asko etorri dela bere ikustera, aterakontuak Goizueta aldetik, batez ere, apesetzea segitzera, zemazale etorri zizkigun. Pelotarien aurkezpenerako dena prest. Neuk ustet, Julen Alberdirik kablea zapaltzen dio dela, ja, libre da gaso. Bueno, Julen, Ibarluzea Canseko. Bi partidak ondo irabazita, Etxeberriak eta Leonetek, batako Iburu jokatu zuen, baina, bikote bezala urdinak bat irabazi, besteak galdu. Gaurko gorria favorito? Bai, ne ustez, oain.
Kutsiko dugu, esan dizuten amezketan lehengo iganden, abuztuko 24-en. Etxeberriak Ibarluzea irabazizion, 22-14, Managako partio, da, bueno, nik uste zalantza hundina Leoneten daola, ez? Lehenengo partio ikusi genuen eskua izurra duta zeola, bigarrengo partioa etzan etorri, orduan, bere bigarren partioa izangoa, Antiguon aurten, eta kontran, hoixe, bikote oso kotzaile bat, Kansekok bi erakustaldea hundin ditu, aurreko bi partidutan, eta Ibarluzeak bai, eta bueno, Leonetek partiu hon bat indarko gula irutze zait, Etxeberria jokun sartu eta irabazi nahi bau urdinak. Hoi daukate mentaja da, urteak, oso gazteak izan urteak dara matzut dela elkarrekin beti. Bai, Etxeberriak eta Leonetek. Bai, txikitatik noski bateak jolastuko zuen, eta ondo ezautu ingo, dudik gabe. Baina, hoixe. Bueno, pelota egin aurkezpena egiten. Oier Ibarluzea. Ze mutil puska, Bueno, lauek. Bai. Banaka esaten hasita, baina lauek. Bai, metro 80 gora laurak ere. Zein baino zein handiguak. Bai. Hola begiratu zezute ematen ala ireni, baino ez. Askotan, telebistak eta aurrotira egoteak engainatzen dut, ja berdaratzen zinean zen dezu. Ez, nik uste hemen telebistan agertzean ondo ikusiko ala. Oian. Laukoten gaztena, Leonet izangoa? Kanseko dela. Kanseko gaztena igual lautan. Beitu beharra daukat. Hemen zizan emeretzi dauzka, baina ez dakit ez ote egiten hemen 8 urte. Leonetek. Pelotein aurkezpena egin da. Oaindik gaste aurpeiak Leonetek, Ez dakit. Gaztena beak emateu behintzat, ez dakit. Zein izangoan gaztena. Papela artean morgeldu beharra daukat. Lasai. Dato hietxek ikusteko ez, galdetu duzun ezkero, A ver. Pelotarien zerrenda. Ekalo, Ramirez, Etxeberria Leonet. Etxeberriak 19 urte urtarrilan egin zituen. Leonetek otsailean. Leonet gazte xegoa. Hilabete eskoseko aldea. Ibarluzeak. Ibarluzea gaztegoa igual. 19 urte, orantxe zainazio ospera meteta. Kanseko 19 urtarrilan mete zituen. Beraz gaztena Ibarluzea. Bueno, denak kintuak, denak kintuak. 19 urte. Bueno, bat eta huts. Bai, lehenengo sakia Leonetek utxe egin du. Sakia errestua fallatu. Ibarluzearen sakia. Ondo erantzun Leonetek. Atzera Kanseko. Niri asko zean pelotaria da Kanseko. Bai, ikusarria da, Bi besoak edarreka. Hau ere azperan izanetara entrenatzen. Bai, hau... Baina, arki bazatu ba. Bere pelotak adakora. Bai, urtebete onda geldi belauneko arazo batekin operatu zuen, da, bueno, bueltatzen nahiko lan izan ditu, baina, bueno, ikuste du bueltaz nala eta zen mailan, Badu berezko golpe hoi, eta ikusgarria bai. Zeberria atzere Ibarluzeak. Zeberria gutxi, Leonet. Kanseko. Ezkerrez. Ezkerrez Zeberriak. Kanseko zeitik ezkerrez eraman. Eskoin izantzeratu Etxeberriak. Boleaz Kanseko gutx. Bai, ematea jonda eta alde indio. Pelota hau hemen, bostetik atzea hilitea, eta tanto dominatzeunak zesan handi eukiko. Kansekok utxin duain boleaz, baina bai eskuin bolea eta bai ezker boleaz earki manejatzea, seguru ikusiko duela partien zehar. Bi eta boto jartzorak aurretik. Zaike bian Etxeberriak. Zaike guretzatu azkarrez Ibarluzeak oso ondo erantzun. Leonet, gora!
lehen sake bat galdu, eta lehen gora bota duena, markagailuan beste berdinketa. Bana izan ditugu, bina daude. Sake Ibarluzearen zan. Abek atxeneik hartu gabe, ia presaka, zango nuke, lanean jartzera. Zabalean, Etxeberriak, atzera Ibarluzeak. Benet. Azeko guztetik ezkarri. Azki Etxeberriak. Benet. Azeko ezkarri. Etxeberriak, txokoan. Ibarluzeak txokora. Egian Etxeberriak atzeratu. Boleaz Kantzeko. Zabalera kantxo, Etxeberriak jaso Ibarluzeak. Etxeberriak atzeratu. Kantzeko kezkara irez. Hortxe Mikelek. Etxeberriak atzera Leonete kaso ondo. Ezker boleaz, Kantzeko dikain. Dejada sekora, Etxeberriak jaso Kantzeko. Kantzeko bere izan atzetik horretak korrika etorri zera mandonia. Ibarluzeak ezkerrez eta Zabalen izan arren ezkerrarekin erantzun du. Leonetek justu eraman. Ibarluzeak ezkerrez txekoan. Ezki ez errein. Leonete Zabalera. Leonete Zabalera. Oian Etxeberriak. Ibarluzeak jaso. Arra. Ibarluzeak ez jaso. Oian Etxeberriaren meritua. Tanto, urdinak horretik, 3 eta 2. Tikitak adizi-dizin ibilia. Bi aurrelarik, hor Ibarluzeak eukitu bi aukera ezkerrez. Eta hemen Iñaki iruditzen zain nahi ezkerrak. Ez dut esango abantaila, baino hor Ibarluzeak ezkerrez jartzen danen dejada txoko asko botatzen, baino bipar eta botako balu. Iruditzen zait pelota honekin eta dakar indarrakin. Eta baki bipar eta ondo botatzen. Tanto asko ingo lituzkela, Eta ikusiko du, baino. Etxeberria. Ezkerrez Kantzeko. Leonet. Lauterretik Kantzeko. Atzera Leonet. Kantzeko kezkara zutx. Bai. Eramateko pelota zen. Baina ez zaigu Herria Xarra ondo hazi. Gelen, 3 pelota gana ditu ya. Bai, torrik ja pelota hemen atzen. Da pelota azkar etortzen bezala honek kolpia azkartia zeio. Bai, pare bat galdu itxuela. Urdinak sendo, Leonetek sake bat iztu bueltan egarri eta gero utxu bat indu, baina Oian Etxeberria oso entxufatuta ikustet. Ezkerrez, eta mano zerentzen Ibarluzeak, moztu Etxeberriak ezkerkada bikaina Ibarluzeak, Leonetek ezkerrez eraman, Ibarluzeak ezkerrez biparetakoa, jaso Oian Etxeberriak, Ibarluzeak etxokora, Oian Etxeberriak ere txokora, jaso Ibarluzeak, nazian lau pelotariak, Kantzeko Zabalean 3. kuadrotik pelotak adatzera, Leonete boleaz piztu eraman, Ibarluzeak aukera, ezkerrez luze jokatu, Leonete jaso. Dejada Zabalera eskuinarekin, ez ditu asko jotzen baina hortxe jodu. Bigarre mate ere bai. Ibarluzea bitrota segiren eskuina, gutxitan joko zituen. Ara! Kantzeko galu. 2 eta 2. Ez da guaine ondo jarri, Kantzeko. Ibarluzea gutxitan joko zituen, bitrota segiren eskuinez. Bai, ondo bilatu Leonetek, hor defentsan ezkerrez zabaldu indio, poliki. Pelota ona utziu, baina ezkar bat entzat ez da hain ona. Eskubiz, ez du ondo, ez du dejada txarra bota, baina ez du ondo aprobetxatu igual bere aukera, eta ezkenen, Kantzeko nutxa, 5-2, urdin. 5-2 urdinako jartzorrak, Etxeberria eta Leonet inagozen. Ezkerrez Kantzeko zakea jaso. Leonet, lauterik pelotak adatzera. Kantzeko, ederra pelotak da. Atzera Leonetek. Kantzeko 5, arrimatu. 5 Leonetek gara. Urdinak 6, zaila gustatu minbait pelota. Iruditzen orain arteko materiala. Oso politia, hor aurreak gore politia da, eta rebotea ondo luzatu ezkorra aurretik ailatuko ja, baina bueno, ez dela ez da biltza erabat rebotetik atea gabe, eta egokila. Gorrik ateatako pelota ba, Iñaki. Eskiratik ateauen pelota. Urdinai gote etortu zaiela iruditu zaie gorriri eta baina aldatu indue. Baina ikusiko dugu. Ze pelota ateatzen. 3 eta 5. Gaskuekin egon naiz lehen hitzeken. Etarekin. Bai, eta Nafarroko federazio baino guain Espainiko federazio nomen daola esan dit. Bai, Nafarrokan bukatu zuen bere zikloa. Bai. Agintaldi berrira Iruko eta Goñi eta Hoi da, sartu zirenean. hoi esan dit.
Irujo Goñita sartu Arroa gana jotzen, Nafarroan da. Bea Joaquin Felix da. Kondekin, Espainiko federazioan. Javier Kondekin. O Javier Konde. Bai. Lehen Nafarroko federazioan berarekin egon ziren da... Hoi izan dit bai. Favore mun, bueno, behakin juntzala eta bere talden jarraitzeko eta hor zeitzula borrokan. Eta semia ire esku binak emendik, Andoniri. Oso fin da bilela esan dit. Sakea Ibarluzeak. Lautardian bote eginez jarri, Leonetek ondo erantzun. Antzekoren pelotaka da bikaina. Ze brilloarekin jotzen du pelota zela. Leonetek eraman. Ibarluzeak. Etxeberria jaso. Antzekoren pelotaka da zera. Leonetek errebote ondetik. Ibarluzeak botera. Biti biparetakoa. Jaso Oian Etxeberriak. Nahiko indu Oianak. Ibarluzeak atzeratu. Moleaz Leonet. Ibarluzeak airez jaso Oian Etxeberriak. Kantzekoren pelotaka da, errebotera doa. Leonetek ezin. Hau bai pelotaka da bikaina. Partideko hirugarren berdinketa Julen. Bana, bina, aurreratu dira Oiartzorrak 5-2, baina orain 5. Pelotaka da derra, Bai, guain gorrik dominatu be. Leonet hemen atzetik atea edukigue. Ibarluzeak bizi-bizi moitu pelota eta haseko arki bukatu. Hemengo garaia finalan larun batean Zestau eta Garañoren kontra. Bai, final aurreko garra eskaini zuen atzo eta Bai. hauke Edo zeinek irabazten duela ere finala polita zautzen. bai. Hauke bide hortan doaz, Iñaki, nahiko genuke hola jatzia. Emozioarekin mintzat. Hoi da. Haze gantxoa Oian Etxeberriak eta Ibarluzeak eskuinez jaso. Ze defensa, Atzera Leonetek. Ezkerrez Kantzeko. Rimotuta pelota. Leonetek atera. Bostetik. Kantzeko. Bostean, bikai Leonet. Ederra honek ere. Errebote onotik, Kantzeko. Oian Etxeberria txokora, bada Ibarluzea. Ezkerrez jaso. Oian Etxeberria txokoan. Ibarluzeak atzeratu. Pakea nahi du. Fruitzuarrak. Zabarrera Leonetek gantxoa. Gurutzatu egia. Kanpora. Leonetek galdu den hirugarren pelota. Eta bigarren aldiz, gorriak aurretik. Bat eta utxekoan aurrena, eta orain Julen, 6 eta 5. Bigarren aldiz. Bai? Nik uste Leonet tanto bukatzea jundan, baina eistea jundan gantxua, onain beharren, utxindu. Ibarluzearen zekea, nahiko laburra. Ezkerrez Leonet, ondo. Ritmo handi nahi dia, Iñaki, Oian Etxeberriaren gantxoa. Ibarluzea jaso. Airez Etxeberria, ezkerrez Ibarluzea. Galtzailea daukago ba Leonet. Bai, 3 Lau juntzaizkio pelota gora, galdu ditu dira. beste bat ezker gantxoz kanpoa. Eta galdu dezakea. Bai. Bai, eta hortik gorrin buelta markagailun, Bai, begira. 5 eta bigartzen ogotetik, 5 eta utzeko partziala. Zake erdi atero da Ibarluzea. Leonetek justu jaso. Ibarluzearen pelotaka da ondo libratu dugoitik. Arro dator pelota oso. Bote tentea egin dio. Azkar mutua. Bai, ondo Leonet. Txokal moztu Ibarluzea, Oian Etxeberria jaso. Ibarluzearen biparetakoa. Tanto. Ondo ikusi da, jo baino lehenago zarrekin behartzen. Bai. Baina, aliatu inbehar. Horrena oso ondo behartu txokon. Nahiko indu jonek, horre aliatzen. Horrepikapena, baina oraina ikusi zegoen. Horre ez da aliatzen. Zarrekin gozen. 8 eta 5. Oso ondo ger. Hor da Aurretxoarra. Arrematutako zaka ezkerrez Leonetek atera. Kantzeko. Leonet. Bieke Kantzarrian. ezkerre eleante askoak, Bai Kantzekok eta Leonetek ezkerrez egarki jotze. Oian Etxeberria txokora, Ibarluzea jaso. Etxeberria zabalera, Ibarluzea gairez ondo. Etxeberria bitariotik etxokoan, Ibarluzeak ezkerrez jaso. Oianek zabalera, ondo Kantzeko erne egonda. Leonetek dejala txokoan tanto ederra. Nahi gabe indu. 6 eta 8. Zuk uste nahi gabe egin duela. Bai, nahi gabe indu, bai. Beak burui hola indio. Baina ikusiko dugu, baina behan du ailatua golpeatia io eta behaz puntxakin eharrez aiatu zaio. Baina bai. Ez du esku altxa markamen eskatzeko, baina gero galdetzea diozu seguru nahi gabe esan bizila.
Sei eta zortzi Oian Etxeberria sakera. Aire zerantzun Ibarluzeak. Etxeberria, errebotea da pelota. Ondo Kanseko, azze pelotaka da ezkerrez. Jaso Etxeberriak. Ibarluzeak ezkerrez. Zabalera Oianek. Ibarluzeak eskuinarekin jaso. Oian Etxeberriak atzeratu. Kanseko boleaz. Galdu duen, 5. pelota. 7 eta 8. Bai. Ikusi dugu, jendiak nola indun. Etxeberriak errebotea arki sartu. Eta errebotea sartzeako Kanseko besua luze egin da. Terzearra inda. Kontran rebotetik. Asko behartu goian, bai. Gero berriz bolea ematea junta eta junitzaio. Bueno, 7 eta 8. 7 eta 8. Moziban. Laugarren berdinketa izango te dugu. Oian Etxeberria sakea. Sake atera. Ezkerrez Kanseko ketxakora. Oian jaso. Kanseko zabalean. Bosterritik. Oian Etxeberriak ezkerrez galdu. Galdu den lehenengo pelota da. Ez dago berdinketari momentuz. 9 eta 7. Ez, zabengoz ez, eta nik uste gorrik behan pelota bai. Behan pelota eskatu gu eta urdinan pelota lurren gehiago ibiltzen da. Orduan, atzen min gehiago itea, eta aurren remateako hobia da. Eta gorrina berriz, geldo segua da, denboa gehiago ematen jartzeko, eta nik uste Kansekontzako hobia dara. Sake jaso Leonetek, Kanseko lautetik ederra pelota kadabe. Errebote zurura dijoa, ondo Leonet, bikainera mandu errebotean sartu horretik. Ibarluzea, Etxeberria zabalera, Ibarluzea jaso eskuinez. Leonetek ezkerrez, Kanseko kantza erdian, Bosetik eskuinez atzeratu Leonetek bikain. Kanseko 6tik, zabalera torpelota. Leonet, eskuinez jaso, Ibarluzeak. Ja. Azze pelotak adakon atzera Etxeberriak eta nola eraman duen Kansekok. Arra. Etxeberriak jaso Ibarluzeak. Haze tantua. Pelota da llegatu bai, ezin jaso. Oian Etxeberria sartu den bigarren tantua. tantua. Mina hartu ote uno hierrek. Hala, emateu. Bai, Hor dakago lurrean. eskuina alden. Torak zen ez dakit. Postila alde hortan entzen nahi da. Zakit errepikapena ikusten dakago. Belauna zer sorbaldai bueltak aida, besoi bueltak aizaio ez dakit. Baina ikusiko dugu ber. Beson, no? Hor Armainaren kontra joan da. bai, eskubiko sorbaldai entzen nahi da. Mugitzen, baina bueno. Kantxa azkar bueltatua. Jendiak txalot. Kopia bakarrik izan da gila. Bai. Hau, mutilgorra da. 8 eta 9. Eharra. Oian Etxeberriaren sakea. Oianen tantua aurrekoa, Nio, Tanta, ez sake aurre. Pelota atea hue gorrina, oza urdinana. Eta ikusia, Bosta eta bosterdin tarten indu bote eta zuzenen errebotea junta bixi pelota. Behidatzina partidoko laugarren berdinketa. Oian Etxeberria sakarekin ortu den lehenengo. Sartzeko lekuik gabe gehatua. Sake bikaina Oianen meritoa. Hor da Etxeberria. Kansekoen erantzunarea ederra da. Leonet. Ezkerrez Kanseko. Leonet ederki. Kansekoren pelotak adatzera. Leonete bosteretik. Dotore. Bilak, Bostetik Kanseko. Atzera Leonetek. Erreboteko zulo dura. Eraman Kanseko txokori. Oian Etxeberriak eta tanto. Arra. Aiatu hau hierre. Bai. 10 eta 9. Urdinak berrira aurretik. Usia, menatzen pelota honekin lehenengo dominatzeunak, Oian erremata setxun junda eta pelota honekin dominatzeunak aurren bukatzeko aukera hondik. Zabala baita, atzelaia denboaik ez, txoko aiatzeko, aurrelaia ez denboaik. 10 eta 9. Iskinak urritzeko. Sake Etxeberriak, errebotu honetik Kansekok eraman. Leonet. Gantxo zabalera Ibarluzeak. Arra. Leonetek zabaletik zabalera jokatu. Ibarluzeak ez zuen espero. Kanseko oso atzean zen. Eta Leonetek egindako bigarren tantoa.
Denboa gorrik. 11:09. Eta gorriak atxedena. Eta guk aukera, dauzkago laguntzaileak agutzeko. Baitu bai egin bar laguntzaile, lehenik errepikapena. Ibarluzea Zabalera, eta Leonetek Zabalera jokatu. Kanseko kezin jaso, eta bi tanto zaurretik. Irudia Iñaki. Bai, lujo bat. Bai. Hande guzti, Armailak ondo ikusiz. Beteta fontoia, Udara gainera beste kolore bat ematen du, askotan negoen kolore ilunakoak erekin ibiltzen gara dena, baina hemen beste alaitasun bat, txuriak eta kolore guztitakoak. Aber, bezuetan zerre badaugaun, iritsi dute zerbait. Aian Etxeberria viene de vencer una mezcla de la final, la Bayerri Ibarluzea 22-14, komentatu dut Leno. Julenen lagunak bonito partido, pero favorito es Ibarluzea Kanseko. Jip, falta motatzen dugu Juleni Antiguan. Zema partido jokatu gordo abuztuan, eutxi Julen. Oita bat, esan dugu. Joseba, eskuminak Josebai. Tantxani. Bai, oita. Kanseko, txapa erantzen. Txapa egitu, zait? Marrun, gainen izan da Iñaki. Txapa gainen izan da. Azkar junda pelota, Ibarluzeak eskuinez. Zan horza ikusten baina. Aso Leonetek, Ibarluzeak gotera. Bigareko azotek atzeratu. Oian Etxeberria. Kanseko. Pelotak adatzera Rio Xarrak. Leonetek eraman. Ibarluzeak gotera bigareko azotek. Kusindo. Oian Etxeberriak atzeratu. Kanseko, goleaz. Lautenetik ondo. Leonet. Ezkerrez. Kanseko ezkerrez. Leonet. Kanseko. Agarra pelotak adatzera. Errebutu ondora, eraman Leonetek, Ibarluzeak aukera. Ezkerrez atzeratu. Ezkerrez Leonet. Ibarluzeak Zabalera. Oian Etxeberria jaso. Kanseko aurrela joan da. Irutik eman. Leonet. Erdibideak gatu. Ibarluzearen pelotaka da. Boleaz Leonet, ondo. Ibarluzeak. Golpe azteko den nahoixe. Jose segitzea. Eskoinez Ibarluzea. Ezkerrez Leonet, Ibarluzearen ezkerka da. Behartzen nahi dira, nekatuta behar du. Leonetek etxekora, Leonetek Ibarluzeak Zabalera. Oian Etxeberria jaso. Ibarluzeak erantzun. Atzera Oian Etxeberria kontuz. Kanseko kezin. Azpin. Oian Etxeberriak egin duen laugarren tantoa eta partiduan 3 tantoko arrenta. Bigarren aldiz partiduko alderik gaundien aurdientzat. Urdinak oso eta biar bezalaxe, orantxe 12:09. Bai, Urdinak Oian asko jokatzen nahi da. Dakan aukera gutxi bukatzen nahi da. Defenditu, bizi eman. Eta Leonetek eta hontan defentsa hondie. Erakutsi, nik uste Ibarluzea bea eta Kanseko ere biik ez daudela. Oso guztua. Azken pelotazo hoi dominatzeko, bukatzeko. Azken pilotazo hoi falta zaia. Baina alare hortxe daude. Ezkerrez Etxeberriak atzeratu Ibarluzeak. Leonetek ezkerrez ondo josa bostetik. Kanseko, puskatzeko pelota dokaztu gozatu. Ostea Leonet ondo. Kanseko ezkerrez. Oian Etxeberriak goleaz, biparetakoa. Ireki gabe. Ibarluzeak txapara. Egarra zan, ez dakit Oian gaiatu gozan pelota. Galdu den lehenengo pelota Oiarri Ibarluzea. Ondo galdutako. Bai, pelota hau esan deu. Lurren gehiago ibiltzela eta Urdinantzako proposan, Behaientzako indako pelota ala emate du Iñaki. Gorrik oso deseroso abitz. Pelota horrekin da Urdinak berriz. Tanto gindain. 22 minutu partiduak. Oian Etxeberria dezake, Ibarluzeak aire zerantzun. Leonet. Kanseko. Gainen. Aso Oian Etxeberria. Bostetik Kanseko. Etxeberria Zabalera. Ibarluzea, jaso, Garrun. Ara, atzeko epaileak esku altxau. Atzeko epaileak txertza demandu. Bai, nik hemen. Nik zalantza dauka, Julen Iona iruditu zaio. Aurreko epailea Mikel Txoperena dudatan geritu da. Ibarluzeak esate jo. Aber, errepikapenak argitzen digun. Eskubiz ondo altxau, ematezun bat zoala,
Ez da ondo ikusten. Ez da ondo ikusten. Ez da ondo ikusten. Errepikapenen ez da ondo ikusten. Netzako, pertsonalki ona izan da bai. Zak erantzun Kanseko Txokora Oian Etxeberriak Iban Luzea jaso. Bizi Txokor. Biparetakoa, Kanseko Ketzi jaso. Oian Etxeberriaren tanto ederra. 15-9. Ze tanto hain duen Oianak, Arritzeko dena hemen atzeko epaiak Pello Trantxek markatu du eta txoperenari ona iritu zaiola uste. Bai. Begirak etutu zaio eta ikusi duenean Oain doa, nik uste galdetzea nik edo. etxeperenak ere alak. Bai, nik uste bain jundala bilak area behi da idia. Bai, tanto hori komentatzen. Zalantzak esateu. Bai. Bueno. Gauza da, urdinen aldeko tantoa eman dutela, edo hobeto zen, Oierriko Guztiaren falta, 15-9. Tabernatatik bulta egiteko aukera dagoen, gaur dazkogun pelotazaleak agurtu. Bai, frontea sartu nahi izan dutenak eta sartu ezin izan dutenak. Eta besterik gabe hor dauden bezeroak, Zarika, Nobillo zen, Antigoko Bodegoian, Malandrinon, Aspaldikon, Urgain, Teresatxo, Bentaberri, eskertzeko toki guztietan, telebista jarrita izatea, bertako bezeroentzat, eta besterik gabe urbildu girenentzat ikusita telebista dagoela, zenbat aldiz pasatzen da, basoazkalean ikusten duzu telebistan ez dakit txirrindularitza edo futbola dago eta sartu eguna da horren ikusten. Bai. Pelota ikusten bali emadu da, esan motea, bazen pelota ikusten. Bai, harra da, hainekin. Eskertzea, atzore Johanesen nik uste esantzula, nahikoa, ez hauek. Berezio da horrentzat Antigo. Bai, nik uste gaina gazteoin lehenengo urtea zala, aurten jogatzen da... Naturala, Bai. Ia zu bezala zu. Leonet, lautarritik. Hala? Ezkerrezka seko gora. Bai, eta pixka burumak urgorrikoan, Zei galdu ditu. Bai. Aurrena favorito zajotzen genituen. Bi Bai. partidutik bi irabazita zeuden, daude. Hau oraindik ez dute galdu, baina ja urdinentzat alde hundia, 16-9. Bai, alare handik gorrekin erne. Biak pixkat burumak ur daude, baina Ibarluzea oso borrokalaria da. Eta Kanseko launtze baio eta partiun sartze baia eta behaien jokon aste baia. Leonete justu eraman ez daukera txarra Ibarluzearen zapotera jokatuko du Urrutxoarrek ezkerka da bikaina. Baino, Errebotera doa, Leonetek eraman airez. Kanseko korain aukera, pelotak atatzera, Leonetek hau ere eraman. Ibarluzeak ezkerrez, beste pelota bat atzera. Leonet, lauterritik ondo jarrita. Kanseko mikoretakoa. Ara. Embarazo egin dio, tanto eman du. Bai. Tanto eman du. Oian Etxeberriak bizkarrean jodu Kanseko, orain Kanseko barkamen askatzen dio. Utzain dio, eta gehore eskua luzatu dio, Oianek. Bai. Oso aserre. Nik uste aiatuko zala, bipa eta hortaz ez da oso urrutia jun. Bai. Googlean txartela izango zen hori. Bai. Zaki Ibarluzeak atera, olea Oian Etxeberriak. Kanseko ezkerrez atzeratu, Leonetek zeitik eraman. Ibarluzeak gotera. Hirugarreko atotik. Zabalera Oian Etxeberriak, ezin jaso. Ibarluzeak Oian Etxeberriaren tantoa. Irristin du, Ibarluzeak irristin du. Antxo harra izan da, noski. Bai. Ez du ondo hartu altura. Ondo aiatuko zen, irristin du. Minik ez du hartu. Minik hartu ez du. Behartuan jo behar izan du. Zazpieta mar. Bai, eta puskatu inda, partidu ainaki. Oian Etxeberriaren zasakea. Hor da Oian. Lauterdian bote egin, sake atera. Kansekok, erantzun dikaina zeitu. Txokora, Oian Etxeberriak, Ibarluzea jaso. Etxeberriak atzeratu, Kanseko atzerak akorrika, bosgarren kuadrotik, ezin. Era. Merita Etxeberriarena egin duen zazpigarren tanto. 18-10. Ja, zestauta garainariko dira pentsatzen. Etxeberria eta Leonete kontra jokatu dute. Txurai hartu partiduak, baina 22 aiatu arte
Txantxo inberko du Iñaki. Ja. Partidu buelta hondi ikusi txeu. Oian sakea. Bai, asko ikusi ditu. Baina sasio ontarako alde handia da. Bai eskuz binaka, bai buru lakoak asko ikusi ditugu, bai afizionetan, ni profesionaletako batzuekin nunda koratzen naiz. Ezkerrez ibarruzaren iparetako, eta tanto. Hoxe eskatzen nion partidu hasieran Ibarluzeai, baina ez da erresa, No, oain. Nik buruan bi dauzkat 21 eta lau. Binaka irabazten eta galdu egitzuten. Oin nik ez da gatu, ze partidu izan zen, Iñaki? Bat eta losan, gara jarriazu. Finalen bat edo? Ez. Partidun bat. Barberito azkarate, 20 tapia. Urrutia juntzea. Bai, urrutira eraman hauzu. 21 eta lau irabazten 20 tapia. Ja, 20 takoak kendu eta bazio joan eta ez, tantoa falta zaizue. Bai, Tanto ezin egin da, betiak horazen naiz, Fernando Tapiarekin, tanto gura komentatzen genuen, eta azkenerako humidadea atea zen, eta gara gertan superzazio inetako egin, askotan alpargatak egin. Eta Fernando Tapiak esaten zian, bai, alpargatak endu eta hitz hausia erabiltzen zuen, bailarinak bezala, zutik ezin egon da. Eta ja atzetik, 11. kuadrotik ego, Hilario Azkarate handiak, pelotaka da, eta negarrez justu aiaga dute irabazi. Bestea, Agirre Xantik korreora izan zena, eta Soroa, ez dezabratzen, Soroa Miguelen hiloa justu. Jose Mari. Eta horiek ere 21 eta lautik buelta mantzuten. Bueno, ara! Ibarruzearen pelotaka da ikaragarria. Hemeretzi eta hamaika. Eta partidu batekin akoratzen ez eta bestean ja izenak ez ezki Xanti Agirre antzela bai. Jose Mari Soroare bai, eta bestekin ezakaz. Baina begiratuko dut horren horako. Bai. Eta noski, buruz-burukoan, Ladiz Galartza eta Jose Andalozaren artekoak, gazte izen, Ladiz Galartza irabazte txapelketako partiduan, 21 eta 7, eta Jose Andaloza baltan. Bai, Oitaz nien aiz goatzen. Nik burun dakaten bat, nik gaztetxoan nintzen da, jokatu zuen Irujo Urrutiko etxea. Lauterdiko final bat. Bai, eta gero Urrutiko etxeak irabazi, baina orduan 21 eta... 22 eta 20, bai, olakon bat. 20 hola, eta nik horrek goatzen naiz, Irujo aserre bizin goatzen naiz, rekuerdo idagat. Nik behitu ze irudi polita, Baten partiduntakoak, eta bestean kanpoan berotzen ari diren. Bai, hor. Oire polita da, Antiguon kalen hemen. Kalen bertan ez da, lekuik behotzeko frontoien bertan da. Kalea, ateatzeia pelotarik. Karretera baztarrea. Da hor txai dia beroketa lan egiten. Ze tanto ikusi dugun aurrekoa Iñaki. Oain mopak. Agian Etxeberriak. Mopakin kontrakantxa sekatzen. Gaztek lanen da. Meritu handiko tanto aurrinena. Zaka atera du Oianek. Ezkarrez kansekok. Moztu Zabalera Oian Etxeberriak Ibarluzea jaso. Goitik libratu da. Leonet, Bosterritik, Zabalera, jaso Ibarluzeak Oian Etxeberriaren bolea, Ibarluzeak ezkarrez atzeratu, Leonet, Bosterritik, baina barruan, Kansekoren aukeraztuko zatu, bolea Oian Etxeberriak eraman, Ibarluzeak botera, Iparetakoa, Zabalera, jaso Oianek, Ibarluzeak eskuine Zabalera, jaso Leonetek bera txokora, Oian Etxeberriak orain ezkarrez atzeratu, hau da defentsa, Urdinak errebotera doa, Kansekok eraman. Txokoan, Oian Etxeberriak, jaso Ibarluzeak. Hau da tantoa. Dejado Zabalera, Ibarluzeak jaso Oian Etxeberriak. Lehenengon. Kansekoren pelotaka da. Bueno, ematen du bizia jokatzu dutela tantotana. Bote txarra egin eta tanto. Ibarluzeak min hartu du, 20 eta 21. Pelota zalea gustora. Baina, azetan da ikusi dugun, Bai, latza, Iñaki. Laura gainere, laurak. Ibarluzeak min hartu lauztek, Kerreko sorbaldan hor. Bueno, Leonet ez da ondo hasi, baina oso ondo ari da baina, Bai.
erdi partetik aurrea ez dakit pelotaik utxein du, defenditu asko, hemen ezkerra irez da meharki zabaltzen nahi da, Iberluzai pelota txarra uzten. Emane bai, hor aurretik harrapatu nuen hemen rebotea jarri du. Beak tanto matin du. Bai, hiru puntatu dizia. Bai. Oso borobila Leonete partidua. Gauza nola giren, finalerako zelkatu giren Zestau eta Gereño eta Garaño, bai. Etxeberria eta Leonet multzo berean ziren. Elkarrekin jokatu zuen txapelketako lehenengo partidua eta hura errez irazi Zestau zuen. eta Gereño irabazten, 22 eta 11, Bai. zuen duzu Leonet orduan nahiko justu ailegatu zela partidu hartara, aukera asko lehen txapelketan izandako partidu berdina finalean izateko. Bai, eta Ibarluzean sorbaldak ezezko aida buruk nintzen, hor familiaren bati behiratu eta ezezko aiten nahi da, eta nik uste urdinak iraziko guela, bai. Ezkerrez Ibarluzeak sakari erantzun, gari gordana, eskuin besoa ezker sorbalda aldera. Lehen hartutako kolpea nabari du. Bai, kolpea bakarri bada, denak pozik. Txokora, Oian Etxeberriak eta tatu. Eta beste bat, eta golpea berriz. 21 eta 11. Oso ondo Oian, Partiu oso boroila indu Oianeke. Nik uste lautan hobena beha izan dela. Luzatu indu, abidura eman dio, sakatu indu. Utsi galdutu, ez da hitzen bat. Bakarra. Txokon, bat agatburu, paradita bat txokon azpiaguntza jora, baina bestela gartiko batu. Bizkor bihoan aurketa da, 30 minutu. Izango ditu partiduak, 30 ez, 45 barkatu. Eta 45 ere ez. Bueno, horrentza zango izo. Kansekoaren pelotak ez da bukatuta. Ezkerrez, Leonet, Ibarluzeak eskubinez. Justu libratu du baitik. Leonet, Kanseko kutsu eta bukatu da partidua. Kanseko galdutakoa, 22 eta 11, beherazinakotik, erabat nabarmen igez egin dute. 35 minutu partiduak, eta lehen ligila jokatutako partidu berdin izango dugu finalean. Oian Etxeberria, Leonet, Zestau Garaño. Bueno, partidu neurri baten esango dugu, Etxeberria oso, noski? Neurri handi baten, batintzatu duela Oiarri Ibarluzeak hartutako kolpeak. Bukara aldri izan daia, ja partidua nahiko hautsitaz. Baina, bueno, pena, bere hatik nina hartzeatik, baina, nik uste orokorren urdina gehiago izan diala. Sendogo egon da Leonet Kanseko baino batzen, eta Oiareke gehiago asmatu aurreko kuadrotan, da, bueno, merezitago garaipena. Bueno, Julen, banoa peloterien bila, aurrena gainera Oiarri Ibarluzea elkarrizketatuko eta gero izango ditugu irabazleak. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, lehenik galtzailea Oiarri Ibarluzea, jakin behar dugu, zer modu zauden, Oier? Bueno, haintxe bertan, kriston mina, hemen, moitzak onda, zait, kriston tiroia bezala mateit. Eta, hoxe, mina.
lehenengo pelotakadatik, bueno, egia kantxera botatu zenean, lehenengo tantan beldurrez izan zera, jotzeko beldurrez zenuen da jaz izanean, bere ala somatu duzu etzen dela ondo. Bai, justo urrengo tanton aire sartu naiz xake hortan gantxoz eta kriston mina eman dit. Eta ez da, espero golpe izatea da ez izatea ezer. Bueno, lehenengo partean ondo utzi diozue, baina komentatzen duen hartu duzun kolperrek asko baldintzatu zaituela. Bueno, nik uste lehen hau jaz ginela ondo jokatzen, beti bezala, eta hor junin zaizkigu. Eta azkenen ja golpe honekin ja borobildu. Lehenengo bi partidak irabazita zendueten, baina gaur... Bai, bueno, naiz eta grupotan partio honekin hau 0-tik hasten da, berriz semifinala 0-0 hasten da, eta horxe. Galduta etxea. Zer egin behar duzu medikoaren gana joan, masajistaren gana joan, zerbait egin behar duzu? Bai, hain... Bueno, aurrena gaur nola pasatzen duzu. Bai, nola pasatzeten, da bihar goizen ikusiko, zemuz doan, da ingo dugu inbeharrekok. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko. Oian. Eta 475. Bueno, oian, zorionak. Bai, eskerrik asko. Gustola, ezta? Bai, nik uste, bai Mikel eta bai nik partio nahiko boro bilen dugula, hasieratik bilek elkar oso ondo ulertu geha, eta nik uste bilek partio boro bilen dugula, eta oso gusto irazi. Lehenengo partean egon da burruka, baina bigarrenean nagusi. Mikel lehenengo tantoetan rekaldu ditu batzu, baina gero oso seguru izan duzu laguna. Bai, bueno, nik uste ondo ez, hasieran gora jundizkion pelotak emandako pelotak izan dira, nik uste, bai hasieratik Mikelek beti eskubitikan nabitzen zen ez, eskuaia ondo zekala eta eskua pelota ondo libratzen ziola golpia, eta lehenbizko nahiz eta galdutare, graziakin galdutako pelotak izan dira, eta hoxe, hasieran esan zuna ez, bilek nahiko paretxu jungea, ezin tartea handik atea, baina bueno, gero nik uste gehiago asmatu dugula eta oso guztua. Zuek oso ondo, galtzaileak oso galtzaile, bereziki kanseko gaur pelota asko galdu du. Ba, bueno, ligilan ikusten ez, zenolako mailakin da bilen, listoia oso alto jarrizun da hoi mantentzia oso zai hartzen ez, gu baganek egun eutxin bar genula, golpez gu baino gehiago izango ziela, baino guk bat gehiago joezkeo gure alde eroitzeko aukera asko dela eta nik uste hor asmatu dela ez, partioa gogortu eta hortxe. Gauza nola, Iren, ligilako partidu bera daukagu finalean. Galdu egintzen duten ura Zestau eta Garainoaren kontra 22 eta 11koaz. Atzo segurunik ikusi zenun partidua, Zestau eta Garaino jokotakoa, sekulako partidua. Ba, hori, niona, gauza nola, Iren, ligilako partidu bera finalean. Bai, halaxe da. Ligilan 11an galdu genuen, bai Mikel eta bainik ez genuen bate partida honekin ezin elkarra ulertu bezala eta bilek oso inkomodo, baina bueno, nik uste bain beste mentalidade batek niriste gala, beste sensazio batzukin, eta hori da importantena ez. Saiatuko gara finalian gaur bezalako partio borobil bat iken, eta ber, ez den ligilako berdina pasatzen finalian. Oian, eskerrik asko, zorionak. Zuri, zerreko. A ber, Mikel ezak ondazen egon. Mikel. Mikel, zorionak. Eskerrik asko. Pixka galtzaila zizera, baina lehenengo tanto, bueno, ja... Zei gertantetik aurrera sekolako partida egin duzu? Bai, oso ongi indu, hasiera hortan bai pixka kostatu zen, baina gero ja tamaina pixka hartu ostin pare jain dio bilak eta arrontan getezio partidu. Asko eman diezu bazera eta kanseko bera ere jotzailea da, baina askotan dominatu duzu. Dominatu ez dakit, baina azkenean hemen bat gehiago jotzik asko egiten du eta hortan saiatzen ginen fronti zerdin alik eta gutxina galdu eta ezkarra bilatu, bai oso ongi getezio. Eta zendoak ere bukatu dituzu aurrean. Bai. Bat ia esango du nahi gabe txekon egindako gura, baina zabalen beste bat, ez? Bai, hoi dugu, parea tanto intzot eta jazta. Hoita bira jatzeko berri zaten dioike. Mikel, zalantza bat badaukat, hemen lehenengo partida jokotu zenutenean ligilakoa, orduan Zestau eta Garaioaren kontra 22 eta 11koaz galdu zenuten da, zalantza daukat eskutatik ez oza zilen nahiko justu etorri. Edo ondo etorri zinen. Proba desente initun, ongi xamar nintzela, baina ez zineko gizan da arrongezki. Oso ezki, hasieran 3 pelotazo jotzeko bai, minio geho ja 10-etik aurrera kutxura ezin honin da arrongezki. Ja, bueno, ja bolta eman jago eta jazta, ez da besteik. Horta bete finalean, eta final berdina, eh? Bai, oder, guen remanxa tokatzen da. Asika, ikusiko jo, zeite jo. Ikusi altzen unatzeko partidua? Ikusi nun oita ban egin zutela, minio esan ziten arkaitzeko soan partidua, egin zula oitaret denak oso ongi ikusi. Garaino, hola jokatzen bali emadu,
Garaino beti jokatze ongi. Gestauk ere, bai. Gestauk ere, Eta bai. zuek ere zela jokatzen bali bazue, sekuendako finala daukago. Ikusi enber, baina bai, oian eta bile pareja ondo jaitu ongi jokatze ongi da. Gaur oso ongi atezaigu. Gometatik beti elkarrekin ginen ez, Bai, ongi atezaigu, bai. Hala da, bai, eta horremeste partio jokatu, eta ikusten da frontaian, bai. Mikel Leonet, eskerrik asko, zoriona. Zori, eskerrik asko. Bueno, izan ditugu bi partidutako protagonistak, orain hirugarren partidukoa, elite mailakoa, Apesetxea eta Loza, Gerriko Gorriz, Lizeaga eta Bernaola, Gerriko Ordinez, hemengo irabazlea finala badakizue, datorren larun batean izango dugula goizeko 11:00. Eta sarrera lortu nahi duzuenok, bazaki zerrekin beharko duzuen, ze ezan nahikoa izango goizeko 9:00 etortzea, baina nik animatzen zaituzet, etortzen baldin mazarate eta sarrerarik espaldima dago, ez zela zertxoera pasatzen beti daukazuela, oraintxe bezalaxe, telebistaz jarretzeko aukera. Eskerrik asko, bagoaz gure kontaketa tokira, hirugarren partida berehala. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundo batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonek ikusmena galdua dute, eta horietako 100-tik 90 prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko begiak fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara. Hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabe luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu. Planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko begiak 1 milioi bat pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada. Eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun sahiesgarriak daude. Hori, elkarrekin aurre egin diezaiokegun mundu mailako erronka da. Konta dezakegu zurekin?
Azten gea, Bueno, arratsalean berriro ere hementxe gaude, ja hirugarren eta azken partidua kontatzeko prest. Bi final ja erabakita dauzkagu, datorren larunbaterako. Bata emakumezkoen mailako atzo finalerako txartela lortu zuten Etxegarek eta Kamindek gaur Zabaletak eta Mendiburu lortu dute. Eta Zestauk eta Garainok atzo lortu zuten promesa mailako txardela. Gaur Oian Etxeberriak eta Mikel Leonete lortu dute, eta horrek jakiko dugu elite mailan Rekaldek eta Pezegiek zeinen kontra jokatuko duten. Hortarako plazara bendatoz, Beñeta Pezetxea, Carmelo Loza, Garriko Gorriz, Eñau Lizeaga, Garriko Ordinez, Engeru Bernaola, Garriko Ordinez, azzer nolako laukoa. Bi gorriak, azperen esanetara, ez teko ondo antzuten. Ez dura ondo antzuten, Julenek. Ez ziot ondo haitzen. Hemen daukaken, hemen korpil bat daukaken, ni bultaman, orain jo beto? Bai. Bai. Nian Julen, azten lako mailako lau pelotari dauzkagun, eta bi gorriak, azperen esan eta lanean, Lozak laster debute egingo du, Apezetxeak auskalo, nahiz egingo du, baina honek ere, segun nago urtebete baino lehenago debute egingo duela, Gerriko Ordinez, Lizeaga eta Bernaola oso partido polieta zutzaigula. Bai, Lozana ja firmatu da du debuta, bai segurua izangoa. Apezetxeare hor dabil, ja ez da hitzen bat urte, baina azpekin entramentu eta Inez. Eta Urdinez, Eñau Lizeaga berriz baikokin dabil, haure urteek entratzen. Eta Bernaola berriz, behakin pare bat txapelketa jokatzeko aukera eukituet, nik, eta oso guztua behakin jokatzea, eta irutzait asko jokatzeula pelota. Irutzait atzelari bat oso pelotari da dana, antiguan urtero hemen semifinalo final eta aliatzea. Fontoi hau bateze hobeto emante zaio, baina fontoi hau dine asko jokatzeu, eta azkena urtarien jokatu nun behakin da, esan nion, hiri ezaldie ditu baina entratzeko, enterratzeko sikiera, ikusteko ahi punpako pelotan bagin asko aldatzeala abiadura eta dena, baina bueno, eta sekula ez dela ditu zertako, eta horrek garritu zidan ze, ez da mutiko luze bat, baixe, ez daka golpe puskatzaile bat, baina bi esko oso, eta gaina pelota ez du puskatzen, baina oso luze jartzeu, altura ondo bilatzeu, eta baina bueno, gauz batzu gure eskutatik alde ditugu, eta bueno. Begira zeiru diona. Pello trantxe de paia kaltetu eta ber, zalantzako nola ikusi duguna, esan diot. Zuzenean irutu zaigula buena izan dela, baina gero errepikapenik ez dugula ikusi eta bere iritu zaiola, bai ez justu kosta jo. Kantoi hoi jo teun. Bai, izan liteke. Zalantzazkoa izan dela dudik, bakoitza iru. Seguru urtarako baino erneo gondela. Bai, azkar altxau gintzat dezua, Saki Aurdin, Iñaki. Bai. Astiarrako gizasemia sakatzea. Atzeran izateko ere sekulako korputza eta aurrera izateko, bueno, beldurgarria. Eta deneako, Bai, zarrote irako ere bai. Baita. Tanta joko handa. Bernaola. Apezetxean ezkerkada ere aparta. Boleaz Bernaola geraman. Apezetxeak utzi. Loza. Airez Bernaola gutx. Bai, eta osoiku hau utxiten guzti. Tanto traketxa marra, eta pelota nahiko bajua. Ez gustatu. Gorriei urdinak aurreko tantan hartu duten pelota. Nahiko bajua zen da, guain berriz. Carmelo bote ito bezala ikustea, pelota bizigua bala. Honekin errebote joko bala iritzait. Hau beste asko bezala xere oso gustora dago. Partida telebizatza ditu dago. Zein, esaten zu? Carmelo. Bai. Aurruti bizia eta... Atera gabe, handik partida ikusita. Bere atxare leku guzita etortzea ikustea, asko guztia zaino, baina esan dit. Bai, gaur ez dela itatorri. Bai aurreko partidun da, bai gaur ondartzan da bilera eta handik garrituko guela. Así que haike asko eskertuko izte. Bernaola galdu duen pelotan, galdu duen bigarna.
Otaman oskona izan du, 5. kuadrotik, eta gorrien aldeko bigarrena 2 eta huts. Gorriak iragozen. Pelota hau bizitxegoa da, eta nik uste ez du lan hain geruk hemen 6 bolea jotzea, nahi eula igual Otaman ojo aurra eso. Boleaz, Izagak erotzen Zabalera moztu apesetxeak azertan datuzka. Eta min hartu nahi altek, kolpe bat hartu behintzat. Handila da baina, azkar multzea, Min haute. Azertantu egin dena apesetxeak, Bai, benetan. Izi gantxua. Zen urruti. Sake apesetxea Zabalera. Bote txarra egin dio, ondo jaso Bernolak, Zabalera moztu. Seizen dau, lau eta huts. Tximista ez dela eta azken eskutik, Inaut berriz, horrai da, hanka hieltzen, ezagit, hor, tibia alde hortan kolpe bat hartu gonon zalea jundanen. Eskun, ezagit, eskun muturra egintzeio. Badak izu apesetxe eta gozari hemen atariko da prebia jarri zitzaiela. Eta jende batek esatzen, noratan prebia? Galdetu biei eta biak oso gustora prebia dutelako, prebia izan zutelako. Bai. Rodaje egiteko eta berriro antigora egokitzeko eta... Bai, guain arte partidu zibiraz eta jatzaiha eta... Bai. Eta prebiatik datorrenak... Oiek ez zokaten inolako izakiarik, Bai, bilak ebaki, Bueno, hau dago partidua zera, 6 eta huts. Ia, hasi orduko 6 eta huts. Bai, ez dakizan bat denboan. Zakerekin bigarrena, partidua zera, 4 minutu, 6 tanto. Bai, Marka, Hene tanto gazkar juteia, urdinak asarre, Bat, ez ditu, hainbeste behartu. Bakizu, hasiera txar bat eta hasiera hon bat, 4 minutu 6 eta huts. Bernadola zakea jaso, apesetxearen gantxoa, bueno, beste bat. Sake resto gantxo, hau ez dago barkatzeko, 7 eta hutsilen. Gorri gozo zonda iria, Gorrik, bai, Carmelo geztakitzen bat. Carmelo gezkartuko du. Lagunaren partidua. Bekaina galtxatze zituen hor. Gora. Eta gora. Lizeaga Otaman sartu da zakera. Eskun ondo sartu, baina... 8 eta huts. Sakearekin 3 kanto. Bai, Carmelo. Ostez bada. Zagozion, izegi alazio. Bai. Tortza zaionen. Ez da ona, izerdi hotzorrekin azte bada ostuta ez dut. Zio denboa mango. Apesetxearen beste pelotak da bat. Bernalak eraman. Loza. Bernalaren borea lautarritik. Apesetxeak irutik atzeratu. Bernaula boleaz. Lozak. Irutik ezkerre zondo. Bernaula. Eskuiniz apesetxearen pelotak ada arrimatuz. Ondo Bernaula airez. Apesetxea beste bat. Gora. Errebotera doa. Bato. Oso gutxi falta izan du baina eta pelotaka horrek ezkerren gora juteko, ezkerpaeten. Oso gutxi gati sartu da, baina barrunda behatzi da huts. Apesetxeak 20 urte, Lozak 21, Lizeagak 20, Bernalak 21, bi aurlariak 20, bi atzerariak 21, Lozaren pelotaka da, Bernalak eraman. Apesetxeak ezkerrez, boleaz Bernalak eraman. Apesetxeak Zabalera moztu, jaso Eñau Lizeagak. Bote txarrak dio, ondo Carmelo, Loza. Lizeagak atzeratu, ezkerreman gora. Denbo askatu dinak bazuen garaia. 10 eta huts. 10 minutu azpitik igual. Bai. 8 eta 17 minutu ziren partida zirenean. 8 eta 23 dira. 6 minutu. 6 minutu 10 tanto. Gorrin ametxetako hasiera eta urdinan amets gaiztotako hasiera. Eta esaten izuna, Carmelo Lozak eskertuko duena. Bai. Nik uste... Hain pelotak adago txekin. Iserir ez diala igorrik, urdinakoan behar duet pixkat geldotu partidaz, behien, aztezea pixkat oker, da huts batin beste bat, bestiak bigantxo hiru jotzeizkizu tximista ez dela ikusi dezinizun egiten, da... Bost sei dutxa aztezea, konfiantza galduta... Oker. Frontiseko bezgunea, guk hemen zuzenen ikusten dugu, iluntziako dagoela,
baina telebizan oraindik eta asko zer ilunago beltzen. Bai, Bai, orain, fijatu orain enfokatzen dira. Bai, Eski, balio duena da, frontekoak balio du. Baina, bueno. itatzea bai, iluntxea, bueno, Argietari batez ere ez, baina telebizako jarraitzaile begira. Oso diferente bat dut hemendik eta telebizari jarraitzen ari dira. Txokoan apesetxeak, tanto. Beñat apesetxeak guztira 8 tanto. Jokoan 5, sakearekin 3. 8 tanto. Kolore guztitako, txokon dejala, gantxuak, atzen, sakez. Pelotako nervioarekin asko manaz pelotari. Oso bizitza da mutin gau. Tiki-tikila eta xaba eta ondo betia. Atzo ia behatzi berden atera ginen hemendik, gaur ez dirudi horlakorik izango dugu. Sotamanoz, Pelotaka datzean, errekotera eta tanto. Sotamanoz hartu nahi jautek, botia seien inazi eta bota berri bat eta gobe. Bat eta naika. Uzgarria, tantu alde. Behartzuen, zentzen. Baskira, pelotan batzera urdinak. Irabateak gogoratuko dugu, rekaldea pezegiaren kontra. Itxia litzateke. Zinela presentzia loza rekaldea pezegia baldin bada. Azpeko 3, eta baikoko bat. Zera, pezegia... Bai? Baiko eta unai... Bai, entarnatzen. Teknikaria... Bizia dela. Profesional bidean dauden lau pelotari finalean izatea. Apesetxearen bolea. Izeagak parako gaurka irabazela horrendik ez dut irabazi eta gainera apesetxeak ezkerrez zaidez jotako pelota galdu du. 2 eta 11. Motelazterren jou, ematea junda eta zan pelota errexo. Ona ikiak nahikoa ezin, baina hau rotazo guztiri ematea jotea, zindarra egin da Izeaga sakera. Alare, oandikan katxo eskuituko lua bake bandik. Ordainok. Loza. Txokoan, ederki utzita tanto. Ze tanto dainautek, Loza gatu izan, Carmelo bestu ondoko duta, txokon hilda utzi pelota. Garra. Beñat sakera. 11 eta gutx, galtzen eman dira 3 eta 11 daude. Txaka intentzio guztiarekin Zabalera. Lozak eskuldin ezazo. Lizeagaren gato Zabalera, tanto. 4 eta 11. Bueno. Dena berari da egiten, Bai, urdinagoan derpiztu jala ematei. Hau lehenko garaiko, guain ezkerpa eta joio, Carmelo gantxoak entze aldea, baina beharki sortu jo. Guain luze egi. Barruan. Ez zuen asko behar paksaz gainera. Zabalera ateratu eta erne egon da Loza, zake erantzuteko eta ondo erantzuteko. Bernaula. Arbi ikusten dut kanpo jontzela. Bai, ala zimerien, abintzek hori parean egin dugotea. Bernaula. Bosgarren padrotik Lozaren pelotaka da. Bernaulak segitik eraman. Loza. Bolea zinaut. Loza girutik. Maita Zabalea. Zabaletik jaso. Apesetxeak. Iruterritik botera. Bernaula boleaz. Loza girutik. Listo. Bernaula jaso, apesetxeak aukera. Keinu. Lozaren pelotak adatzera. Bernaula boleaz. Maita Zabalea. Apesetxeak txekora. Bernaulak ezkerrez atzeratu. Lozak lauterritik. Eskuinez jaso. Lizeagak atzeratu, apesetxeak. Airez, Bernaulak eraman. Apesetxeak ezkerrez. Arro dator pelota atzera. Ondo Bernaula Zabalena. Lozaren pelotak edabikaina. Boleaz Bernaula. Apesetxeak ezkerrez. Gorra da tantoa. Lizeagak atzeratu, apesetxeak boleaz. Lizeagak irutik. Aso Bernaulak. Bernaula marketu Lozak. Apesetxeak atzera. Bernaula. Bosgarren kuadroan. Apesetxeak esku esmatu pelota zabaltzerako. Ia korputza sortzei Lizeagari. Loza datorra horrela txegoa. Ondo gutxi. Buelta. Ondo mandu. So erresa jatzen zen. Carmelo ere parea pausen ditu eta
Carmelo tanto hontan nahi gabe, baina... Carmelo tanto hontan nahi gabe, baina 3 bat aldiz. Aurrena horria pieder egin zuen. Bai, pare bat pauso egin ditu. Hor, dejaban inertziaz, baina inaut ondo aiatzen zan da. Bai, nik uste bueltan batekoa. Eta bueno, urdinak berpiztu ja, Behien joku bateatzen hasi ja, ingeru oso ondo defentsa. Kontuz. Okerra orantxe egin dugu, Alizea. Aurrekoan pasa arrastoa ez zuen Urruti, eta erengoan sakea kontrakantzara atera du. 12-4. Sakearekin falta egin du. Inau Lizera. Apesetxearen sakea. Zotamano, Lizeagaren erantzuna. Lozak, seitik azkarrez. Seitik atzeratu Bernaolak. Kaso Lozak. Bernaolak bostaritik. Lozak bostean sartu eskerra eta atzera. Bernaolak eraman. Apesetxea pelota bila laugarren kuadrona. Zotamano Lizeagak. Botera Apesetxeak. Lizeagak ezkerrez atzeratu. Lozak errebotea zainduta asko inez eman. Bernaola ez ziarrezen hau ondo jaso du. Atzera Apesetxeak, goleaz Bernaola, Zabalera. Apesetxeak txokora. Lizeagak jaso bitenetik. Okerako pelota, Apesetxeak. Atzera ziara baki. Goleaz Bernaola, Zabalera. Apesetxeak dejada. Lizeagak atzeratu. Lozak goleaz. Iruti Bernaolak, Zabalera. Txapara. Bileta Apesetxeak. Galdu den bigarren pelota da. Eta markagailuan 5-12. Aurrarik ez du, ondo gozatu pare bat pelota bakoitza gaurren. Aingeru oso ondo, defenditzen ez da buena itemagarrik. Ematen nahi zaio bueltan. Olea Zabalea, olea Txokoa, deseroso ibilarazten nahi zaio. Guinatei, eta bueno, hortik. Gainauten tanto batzukin. Gertuatzen hasi dira, urdinak. Finalerako txartela jokoan, finalen daude Rekalde eta Bestegia, seguro gaudela partide guztien Zaiar eta Unas. Horte zuen bere larunbaterako. Eta horreinik itxera marko dute bizkaba jaketeko zeinen konta jokatuko dute finala. Lozaren pelotaka da. Goleaz Bernaola. Lozak iruteretik, Zabalera dator. Bernaolak eskuinez ondo bildu. Apesetxeak iruteretik ezkerrez jaso. Lizeagaren bolea ezko ondo jo. Lozak, arrimatu. Lizeaga airez. Barrun. Apesetxeak jaso. Lizeagak atzeratu. Lozaren bolea. Txokoan. Txokoan utzi. Ondo engainatu ditu lagunak. Baina dejada txapara jontzaio. Lizeaga galdu dut 3. pelota. Markagailuan. 8 tantoko aldea. 13-5. Oain hasia joatzen urdinak, Oain ikustea partida berdindu dado. Baina, lehenko 11 tantoik, pixo handi egu, eta baina olako akats txikik, ja handi bihurtuta daude. Sake Zabalera Apesetxea, Lizeaga gora. Oiko txapa. 14-5. Zorte handi gabia bitzare bai, Oiko txapa, deikua. Gorriko sofin, gauza dian bezala. Litzea. Vámonos zenutzu sekea, Lizeaga. Goza. Bernaola bostetik arrimotutako azkerrez atera. Lozak atzera peloteretik. Bernaolak. Apesetxeak aukera arroa egin zion txekoan. Lizeagak atzeratu, arazoak Lozaren zat, gora. Merito Lizeagarena, azte pelotak da jarri donetzean. Segi eta malak. Eta urdinen 6 tandutatik, 4, Lizeagak eginakoak, 2 Apesetxeak dut. Bai, indakokin Apesetxeak, 2 galdutakoik. Earki barkatuko izkeu. Lizeaga. Lizeaga ezera irez. Lizeaga girutik. Lozaren pelotaka da. Arra. Seiti Bernaola, barruan ote. Barruan. Kanpora. Antxa, indu esku ebik, bai. Jendia ez dago ados, baina jendia ez dago ados, batzuk ez dago ados. Ala iritu ze. Marran gainen egin dut gotea, zeget. Baina berrik usteko aukera. Errepikapera izango dugu. Bai, ala emateu. Bi epaile galtxau eskua, bai atzeko eta bai txapelik.
Gauza bitxi bat kotatuko dizut, tanto bokatzen denean Marraren inguruan. Zabalera moztu apesetxeak, Liceaga jaso. Atzera... Ui, Liceaga gora. Markagailoa Mazita 6. Tolosako berotuaren orain urte asko. Kantxa eta kontrakantxa berizten duen arrasta jotzea buena zen. Bai, Kontoi bakarra. Bai, Eta Miguel Soro jokatu zuen partidua bi lagunen kontra. Buruzarekin eta bata lehiaristi eta beste erekin ezakoratzen. Orduan, partida anuntziatu zutenean, esan zuten, hau izango da, Marra Joaz. Orain arte buena izan dena, hemendik aurrera, azkeneko partida, falta izango da. Bai, Hala jarri zuten. Baina fronte bakarra uresi izan da, fronte bakarra, beti izan da Marra Jotako falta, baina han Marra Jotzea onartu egin zen. Kuriosu da. Kaso da, bi lagunen kontra jokatu zen da irabazi partida. Handia omentzan. Eta bostero, zenbat eta saketik 17 tante egin. Eta bestea protesta egitea joan enpresara, enpresak esan. Pelota behotuko zen da, pelota behotu, saketik 17 tante egin. Bueno, Bernaolak ezin da, hau badoa. Nahi baina azkarra. 18-6. Ez dakit mesure bat iritsi zaigun aspaldi honetan. Asko, mezu asko. Opa Carmelo, opa Bernaola, opa Beñat. Cardelako sukaldetik opa Beñat. Aprovechea, jugó el domingo en la final del torneo del Precio junto a Unos Landa. Periodo 20-22 frente a Gutiérrez Bernaola. Una defensa terrible al bombardeo de Landa. Aitor Regarretak, opa Aitor. Oza Bernaola, boleaz. Aprovechar mi paretako tanto. Emeretzita, sí. Lozak tanto digazu egin, galdu ere zuen. Oso fin, eta dominatu. Indu. Apesetxeak kolore guztiago tanto, eta galdu gutxi. Zake apesetxeak. Bernaolak ezkerrez jaso. Loza. Ezkerrez Bernaolak jaso. Lozak laugarren kuadrotik atzeratu indartzu. Bernaola gaire zeraban apesetxeak aukera, txokan. Bernaola jaso, baino kamora. Haze bolea. 26. Julen, txapelketako partidire laburrena izango da. 20 minutu orain arte. 26 tanto, 20 minutu, bai. 20 minutu, 26 tanto. Beñat apesetxearen sakea. Ezkerrez Bernaola jaso. Beñat engantzua. Jaso Liceagak. Ezkerrez atzertu apesetxeak. Boleaz Bernaola. Apesetxea. Ezoztu ireki. Biparetakoa. Liceagak. Apesetxea zabalean jokatu. Liceagak jaso. Loza aurrean. Rote txarrekin dio ondo jaso du. Hortxe bain geru. Bernaola. Liceagak iruperritik pelotaka da atzera. Loza. Ezkerrez Bernaola. Lozaren pelotaka da. Eskuñez Bernaola. Lozak bostetik jetzi. Ezkerrez ondo Bernaola. Apesetxeak botera, arroegin utzitako dejada. Liceagak atzeratu. Lozaren bolea. Liceagak etxekoan. Tanto berea. Iritsi da Loza pelotara, baina ez jaso. Liceagaren tantoa. Zazki eta hogei. Urdinak xaskia. Pelota luzera. Baina trantxeatzeko epailea. Bere eskutan zaskitxoa. Zazpita hogei. Azeratik izan da aldea hundia, 11 eta 8 zibira. Eta suspertzeko berandu eta... Liceagaren sakea apesetxearen bolea. Liceagak indartzu atzeratu. Lozak zeiki.
Iziaga Zabalela moztu tanto ederra. Zio, boteiki. Bote txikia egin du hori da. Oso bote txikia. Etzan erremate... Azatu da pelotari sortu eta bai. Etzan erremate erresa Iñaki. Iñaki ikusiko dugu, Iñak gantxoa sortu baina behitik, usua nahiko berantzula. Eta boteik ez zio egin egati. Etzan urruti baina. Agarra, Iñaki gantxoa. Iziaga sakera. Sake atera. Ezkerrez jaso lozak. Ara. Tanta bukatu hori izan du, bukatu du tanta. Baina pelota galdoz eta atzen hori Iñak Iziaga nahi. Eta balen, ez da egit. Teja da oten, gai otezu. Zuta manoz. Bai, intentzio horrik emotu du pelota baino. Zoko perostean. Hogeita bat eta zortzi. Baina eta pesetxearen za partidu gaztenengo sakea. Bueno, bere azken sakea bintzat. Bernaola jaso. Apesetxeak atzeratu. Bernaola gaire zeraman. Apesetxearen biparetakoa. Lizeagak. Deja da bota. Txapara konda. Apesetxearen merituz. Hogeita bieta sortzekoa. Zurtia kontra Urdinak. Eta igan larun baterako hirugarren finalare erabakita. Bueno, partidua komentario gutxi. Gorrin erakustu. Honena. Elektriko ibili zaigu goizuetarra. 23 minutoko partidua. Egindako jokoan 9 sakearekin lau guztira 13 tanto, bi pelota galdu ditu. Lozak ez du tantorekin galdu ere ez. Liziagak egindako 6, galdutako 5. Eta Bernaolak tantorik ez du egin dela pelota galdu. Honen bestez, senyoren, larun baterako hiru finalak erabakita. Bata emakumezkoena, Etxegarai Gaminde, Zabaleta Mendiburu. Promesa mailakoa, Zestao Garaño, Oian Etxeberria Leonet. Eta nagusien mailakoan, Rekate Apezegia, Beñeta Pesitxe eta Carmelo Roza, Azperan esanetara dagintzan hiru pelotari, bat baikoarekin da bainana. Eta esaten izuna komentario gutxi partiduak, Gorria Jano eta Jabe, ia perfecto Beñat Apezetxea, Carmelo oso ondo, amaik eta gultzazi eta ezin ezarrekin. Gorrin erakustaldia handia izan da, Urdinei iztia ondo sartu partidu, eta gero egun txarra gazunen, zaila izatea buelta matia. Gorri gaina hain ondo hau denen, da hain nivela hundikoa denen. Pena, eutiko hone haino baiatu eta gero beraien nivela manez izana, baina bueno, holako egunak izatea eta... Bai hori ninta, larun bat arte. Bai hori ninta. Bai. Larun bat arte. Bai. Larun batean etortzeko moduri bai? Ez, partiduak gat esan dizuten hau. Bai. Ostial eta lamaten da eta ez da gat etortze gaino, bueno. Leutu betik segiko jut. Segi, Julen. Bueno, azkarik asko. Zurekin asko akordatuko ega. Azkarik giroan badakezu oso giro nahi zaten du. Bai, pena emateit ez etortzea. Pena emateit ez etortzea, baina, bueno, dena ez da bitxeik eta hala tokatu. Bueno, gero igual ahaztu egingo zait eta ez duke ahaztu nahi hemen daukagun lantaldeaz. Hau ere eskarruna dirazi behar diogu. Iñaki Etxenike, Ander Etxenike, Manes Crespo, Manes Alkezar, Bixe Labiano eta Josu Artola. Guziei eskerrak ze ondo egiten duten lana. Oi, eskerrak. Bai, ni gaurre lehendik harrituta zeu jendea gaurre gehi hor ibilia multikoakin, kamarakin, atzea eta aurrea eta kategoria. Baioren, placer bat, beti bezala. Neki, eskerri asko. Bano, protagonista mila. Animo lamaten. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Irabazetako bat gurekin, Carmelo Loza, enhorabuena. Muchas gracias. Partido más cómodo imposible para ti. Sí, la verdad que
no salíamos muy nerviosos, no sabíamos cómo iban a salir ellos, pero bueno, desde el principio hemos salido nosotros dos enchufados como teníamos que salir. Luego nos hemos puesto muy bien a la pelota los dos, hemos imprimido mucha velocidad y yo creo que eso es lo que les ha hecho mucho daño a ellos. Empezando 10-0, bueno, puede haber vueltas, de hecho ha habido muchas vueltas, pero era difícil, sobre todo con el juego que tenía hoy Beñat. Sí, la verdad que Beñat le ha salido hoy todo, ha estado súper cómodo, eso también a mí me ha dado mucha confianza, pero bueno, cuando íbamos 10-0 la verdad que no nos podíamos relajar porque esta pareja le puede dar la vuelta al partido y bueno, ha seguido Beñat en su línea, yo me ha dado la confianza y he gozado de pelota también y muy contentos. Has dominado bien a Bernaola, no has perdido una pelota, no has hecho ni un solo tanto, pero es igual, has cumplido con lo tuyo muy bien. Sí, la verdad que hoy he estado más seguro que el otro día y tanto en el peloteo también he gozado mucho y bueno, la verdad que ahora a ver qué tal nos va el sábado en la final, lo daremos todo como estos días y iremos a por ellos también. Recalde Apezteguía, viste ayer el partido, ¿no? Sí, la verdad que son una pareja muy completa. Tanto Recalde como Apezteguía no fallan y ni tampoco regalan. Y bueno, tendremos que buscarle la manera de jugar más que se les complique a ellos y nada, eso. Oye, estáis 3 de Aspe la final. Tú, Recalde, Beñat. La verdad que los 3 de Aspe estamos ahí y la verdad que los 3 muy contentos de llegar ahí. Enhorabuena, Carmelo. Muchas gracias. A ver, Beñatek se kontatzen digun. Kamerari bitu, goizu taldean da ikusteko. Zorionak, Beñat. Eskerrik asko. Beti bezala elektriko gaur dena atera zaizu. Bai, gaur bagenikin hasiera honai marko ginula, eta alaxe hasiga ez, bentaja handia hartu hasieratikan, gukinta eta beran faio batzuk bai, eta bueno, bentaja handia hartu du, eta hola seionga oita bira. 10 eta huts, Zakarekin egindako lau bazen dituen ordurako, gero tanto asko bukatu duzu, txokoan, zabalean, atzera, denetan nagusitu zerate, Karololi partido lasai utzi duzu. Bai, oso gustora ditu naiz ez, komodoa initzan, eskutatik oso ongi no, txispakin atetzen zian pilota, eta ongi, oso ongi. Partidu borobil ateziu, imarra ginaukin, semifinala irabazi barra ginun, eta ala segin du eta oso kontentu. 3 partidu, 3 irabazi, eta 3 ondo. Bai, eia san aurten emantako mailakin nahiko kontentua inez gelditzen, eta berrola seseitzen duen, eta finalakin ehala gelditzen gan. Atzo komentatzen nuen Rekalderekin, bueno, aurrena, Carmelo da pasatuko dena, atzo komentatzen nuen Rekalderekin, berare profesionaletara pasatzetik gertu ikusten dudala, eta zure ez zaitut urruti ikusten. Bai, gertu urruti. Hemen eunero seitu imardalanen, ongi egalanen, aurten urte ona inaiz ziken, oso gustora inaiz, eskuke oso ongi aidea responditzen, eta aukera horren esperon geldituko gamino obsesionatu gabe. Hemen seitu imardo afizionatutan oso gustora inaiz, eta hola seitzen maute kontentu. Eunan baten aukera ematen maute noski, oso gustora hartuko du mino. Oso gustora inaiz, dolare. Haze finala azaltzen den larun batekoa, Rekalde eta Apezteguia. Zue gaurrean, bueno, gaur egun afizionetan zaudeten, pelotari ikorenak esango dut, ikuskizun gehien ematen duzuenak, Apezteguia oso ondo dago, Carmelo berare oso ondo dago, lauru zaudete ezin sasoi hobeagan, hazen olako finala azaltzen den. Bai, nik uste lauak oso puntu honen aietzen gala, lauak ongi eiga, eta nik uste oso final politia gelditzen dela ez. Aber, alaxe izaten den, ikuskizun politia ematen duen, eta irabazten duen. Bera izango zu, ja, hasiko zizkizun jendea, konpromisoakin zarerak eta hortxeango da problema, gaur ere alazen problema eta... Bai, hemen frontoi honek horitxe do ez, ikusteko eta arrun politia da, jende asko hurbiltzen da, minori gradak txiki xamarra diala, gaurre launak eta jende asko torri dago izutatik lauterritako hemen zauden kolan, eta aberroain larun baten nola egiten duen, mino, aber denantzako tokia baden, eta barrenera sartzen dian denak. Eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko. Baina eta pezetzea azperen esanetara lanean eta azerolako partida egin den. Bueno errepasatzeren noa, datorren larun baterako ditugun finalak. 11etan jaialdia, aurrena emakumezkoen finala. Etxegarai eta Gamindek atzo lortu zuten finalerako txartela. Gaur, Goiri Zabaletak eta Ane Mendiburuk. Hori 11etan izango da, gero hortze, 12 alarden gutxi aldera edo, promesa mailako finala.
Zestauk eta Garainok atzo txartela lortu, gaur Oian Etxeberria eta Mikel Leonet Oiartzorra finale izango ditugunak. Eta elitean Rekalde eta Pezegia genituen finalean, gaur Beñeta Pezetxea eta Carmelo Lozak lortu dute txartela eta 3 finaloiek datoren larun batean. Larun batean nuntza etortzen baldin mazarate oso ondo. Etortzen baldin mazarate eta zelararik espaldin dago, pen hartuko dugu, zuek bezalaxe. Baina beti daukazue, telebistaz, zuzenen jarraitzeko aukera, zuekin bat egingo dugu, hortxe 11 gutxi aldera. Eskerrik asko zuen arretagatik, gau bat izan eta larun bat arte.